Bueno, hasiko gara. Ia 20 minutuko atzerapenarekin. Jardunaldiko bigarren mainguru hontan, Euskal Herriko lurralde eta udalerri ezberdinetako lekukotasun batzuk ezagutu baritugu. Saio honetan printzipioz 5 hitzaldi dauzkagu, 5 hitz. 2 orduko iraupena dauka, orduan bakoitzak printzipioz gehienez 20 minutuko tartea daukagu hizketarako. Eta gero horren ondoren utziko dut gelditzen den tartea, ordu 2 terdiak arte edo, zuen hitza emateko, zare galdetzeko edo zerbait esateko. Orrune, bueno, lehendabiziko hitza hartzen lehendabizikoa Beñat Etxebeste izanen da, Zuberoako Etxalde elkarteko kidea da eta igi ezinetako agentea. Etxalde elkartea, bueno, etxe bizitzaren inguruko dinamika bat eta lan bat egiten ari da, bereziki Zuberoan, baina, bueno, printzipioz bere eragiteko esparru edo Ipar Euskal Herri osoa da. Bere izanen da lehendabizikoa. Ondoren hartuko doitza Ziortza Bilbao, Busturiko kultura, kirola, hezkuntza eta euskara zineutzia da. Eta Busturian azken hamarkadetan gertatutako azalduko digu, eta bueno, hirigintzak euskararengan izan dezaken eraginaren adibide bat azalduko digu berak. Hirugarrena Xabier Mikel izanen da, Errekondo. Usurbilgo alkatea zen, Ueman gaurko gaiaren inguruko kezka hau planteatu zuenean, eta berak Zubietako egora azalduko digu. Eta hitza hartzen laugarrena eta azkenekoa, Iagoba Errekondo izanen da, Zerein Dezagun Fundazioko teknikari hain zuzen ere. Lehen sektorea eta hirugarrena uztartuz, bueno, herriaren garapen sozioekonomikoa arduratzen den fundazioa da, Zerein Dezagun Fundazioa, eta bueno, Iagobak horren inguruko argibide batzuk emango dizkigu. Eta lau hizlaria bukatzen dutenan, nire honekin godu nolabaiteko gogoeta bat, arnasgunen ikuspegitik edo, hirigintza eta horigintza, lurraldea eta hizkuntza gai honen inguruan. Horrun besterik gabe, hitz emango digu Beñati. Egun hon edo eguerdi on guziei, iparraldean ordu gunetan jaten dugu, eben behar da lan egin, ez da berdina. Parkatu euskara, ez naiz eskolan ibili euskaran ikasteko, eta batua ikasi dut egoaldeko tabernetan, orduan agian dena ulertuko duzue, jakinez gehia oso berezia den, hitz teknikoak izaten ahaldira, eta badakit imaginazioa handia daukuzuela, eta orduan dena ulertuko duzuela ondo. Orduan, Etxalde zer den? Etxalde da elkarte bat, elkarte oso normala, Frantzian egiten aldiren elkarte guziak bestan egiteko edo kirol talde baten muntatzeko edo hola. Montatu dugu orduan elkarte bat, Etxalde izenekoa. Gaude 40 bat lagun, ideia baten itzulian, da ideia erraldoi bat. Lehen bazen lege Zahara, Euskal Herriko lege Zahara, eta gaur bada Napoleonak edo Erromanuek eskaini diguten beste sistema bat, da jabetasun pribatua. Eta orduan, sistema hortan gaude, eta sistema horrek nahi du gauza guziek badutela jabe bat. Eta jabe hori dela beti edo normalean dela pertsona bat, pertsona fisiko bat. Eta pertsona hori familian penetan behin zentzen da, hiltzen da. Eta hiltze hortan behar dira ontasun horiek pasatu ondoko jender, izan aldi belanaldia edo auzuari auzo bati dohola. Eta pasatze hortan behar dira legarrak, impuestoak, zergak ordaindu estatuari, hori parte bat, eta familiak ez badu ontasun hori atxekitzen ahal, ebe merkatura emaiten da ontasun hori. Eta merkatua delaik oso galtatua, eta hori da, iparraldean gertatzen dena Miarritze edo Donosmadelo itzun edo Baiuna hirri alde horiek ilan, edo pasatzen dena Donostiek ilan, edo hola, hirri gunetan pasatzen dena, da, dirudunak erosten duela, eta dirurik ez dutenek, edo mailego horirik ukeiten ahal ez dutenek, hurunago joaiten dira. Eta geroago eta hurunago, geroago eta hurunago. Eta dirudun horiek behin zentzen dira, eta berriz etxe hori merkatura
sartzen da. Eta orduan merkatu beti kompetentzia bat bada jenden erosleen artean, eta hori, bada holako gerra bat, gerra ekonomikoa jenden artean. Hala. Ondoamenak ez dakigu zertan diren, nire lan haikilan, agent immobilier izatez, ikusten dut ze pasatzen den familietan, ze pasatzen den herrietan, eta ikusten dut legar asko joaiten direla, edo diru asko joaiten dira, edo legar moduan estatuari, edo eskualdeko kolektibitateari, edo bestelan finantzia munduari maileguen bidez. Eta orduan, ari izan gira pentsatzen, zer egiten altzen horren hausteko, benetan behar baita hautsi, sistema hortan parte hartuz. Eta horren hausteko, horren haustia da, helburua da, etxe erostia, etxe edo zer nahi, lur edo lantegi muru edo nahi dena, behin betikoz jabetzeko, kolektiboki, elkartean izenian, eta horren barnen den alokaida zalea, jakinez beti alokaida zalea izanen dela, sekulan erosteko zuzena uken gabe, oso importantea da hori. Horrek ez duke olako alokaidu handia ordaindu beharrik, zen eta etxea leku bat ordaindu onduan behin, ordaindua da betiko. Eta betikoa da mundua izanen den bezain luze, leku hori ordaindua izanik izanengo da behin merkatu pribatuari. Eta hori egin ondoan, alokaida zaleak ez duke orduan alokaidu handia ordaintzeko, eta dirua baduke bai kontsumitzeko, edo beste ondoko etxe bat, edo ondoko lur erosteko, edo hauren formatzeko, edo langileen formatzeko. Eta dirua ez da beti belanaldi guziez, edo etxe, edo bastimendu saltze guziez, dirua ez da joango finantza mundura. Hori da, orduan etxaldean egiteko ideia. Ez dakit dena ulertu duzuenez, baina oso simplea da. Eta orduan, hori da ideia, orduan magaude berrogei bat, mementoen ez dugu jenderik falta dugunu da denbora, horren egiteko, mementoan baditugu bi etxe, baditugu 6 orduan apartamentu, bi postaletan, bi imobletan, baditugu orduan 6 apartamentu, ez dakit 10 bat, 8 garaje eta komerzio toki bat eginak, eta hori Siberuan. Eta falta duguna dugu da norbait denbora pixka batek iran, denbora osoz, ikusteko kostaldean, hirigunetan, egiazki gauzak arazoa den lekuetan, egiazki hor gauza atzamaiteko, eta beitira gauza batzuk, orduan ero enkantetan edo hola saltzeko direnean, edo bestelan ere, lan baten egiteko, badakigu jende batzuek badutela ontasun asko, eta badakigu ere, batzuek prest diratekila zerbaiten emaiteko, lan edo sail publikoan ari den elkarte batetako. Orduan, mementuan ari gira ere ikerketan, nula egiten alginukin elkarte hortaik fondazione bat, jendek ahal izan dezen zerbait eman, bene ontasunetaik zerbait eman. Hori, orduan, lotura hizkuntza eta etxe bizitzan artean, da hizkuntza beno gehiago da nula ibili den Euskal Herria lehen, horrein lege zaharrak ez zuen esaten baziren jabeak eta besteak, esaten zuen, etxaltetan, hori da, etxalten egiteko bizitzeko modua zen, baziren bi belanaldi jabe, bena ez ziren sekulan luraz jabe, bena erabiltzeko maneraz jabe. Eta hori, gauzen erabiltzaler behar da eman lehentasuna gaizetan egoiteko. Hori, dezu besteik. Eskerrik anitz. Eskerrik asko Beñat, lehen esan bezala, galderarik edo baldin baduzue, mesedez apuntatu, eta saio guztik bukatzen ditugunean, orduan egingo ditugu. Hitza orain ziortzak hartuko du.
Bueno, hasi aurretik eskerrik asko antolatzaile guztizeri gaur gure esperientzia hemen zuekin konpartitzen egon ahal izateagaitik. Eta bueno, hasiko naz, ez denaz asko luzatuko, argi azalduko dut. Bueno, ez dakit ezagutzen dozuen Busturi eta Murueta herria kokatzen dozu zen. Busturia eta Murueta dauz Urdebeiko biosferan, Busturi aldean. Gernika eta Bermeo tartean dauz justo Busturi erdian kokatzen da. Batatik 7 kilometrotara eta bestetik beste horren bestera. Eta bueno, asuntoa da, 60. hamarkadan ontziola bat sortu zala Muruetan, Muruetako ontziola, astilleros deitzen dana gaur egun, erderaz erabiltzen da. Eta bueno, horrek izan zuen ondorio bat gure herriarengan, astillero horiek edo ontziola horiek izan zuten lursail bat gure herrian, agindu zuten etxebizitza eraikin bi kokatzeko, egiteko bertan Busturin. Eta bueno, Espainiatik, herrialde ezberdinetatik etorri ziren familia pila bat, eraikin horietara, izan ziren bi eraikin horietan egon ziren 58 etxebizitza banatuta, eta bueno, etorkin horiek izan ziren batez be Extremadura, Zamora, Gaztela-Mantzako beste herrialde ezberdinetatik, Galiziatik, eta bueno, horrek ze ondorio izan man gure herrian. Gure herrian izan man ondorio bat, izan zen zuzena batez be auzo batean. Busturi 5 auzo osatuta dau, Altamira, San Cristobal, Paresi, Aspe eta San Bartolome, eta bereziki etorkin guzti horiek kokatu ziren auzo berdinean, San Cristobal auzoan. Zer gertatu zen, auzo hori, populazio igoteaz gain, erdaldundu egin zen auzo hori, lehen egon bazan pizka bat, txarrera joan zen, eta bueno, izan zen Busturirako mantza izate moduko bat, egin zen geto moduko bat, auzo horretan, eta bueno, Muruetako ontziolak, lursail horiek erabili bazen jente hori ekartzeko, aparte, beste inguruetako langile ezberdinak egon ziren, baina bueno, horre guztiak zalantzarik gabe eragin handia izan man batez be San Cristobal auzoan, esan doa moduen, Unaiek komentatu daulen, kanpotik etorritako jentie zer eragin izaten duen herri ezberdinetan, eta bueno, batez be egin ban gure ohituretan, hizkuntza ohituretan negatiboki eragina izan ban. Batez be Altamira, beste lau auzoak direzelako oso euskaldunak, beti izan gara euskaldunak oso, oin jarraitzen dugu golan izaten, baina San Cristobal auzue zorionez, aurrerapauso bat eman izan dugu, urtien poderioz, ikusten da eskolak, gure eskola publikoak, eragin handia izan dauela horretan. Adibidez, datu batzuk ematearren, 2011ko Eustaten datu batzuk, biztanleria kopurua 2011an Busturin izan zen, 1755 pertsonakoa, Euskaldun kopuruaren araberako datua diez, 170 inguru Euskara hutsekoak, erdaraz egiten dutenak dira 113, eta ia euskaldunak direnak 359 biztanle 120 izango ziren. Datu horiek aldatuz joan dira, 2014an euskaldun gehiago dauz, saiatzen ari gara hori askoz euskaldunago izaten, hor dago koska, da udalaren lana hor dau, uste dugu. Da bueno, euskara arloan eskolak esan dut, eukibala arrakasta izugarria aldaketa honetan, datu batzuk ekarri dodaz, adibidez, lehen erdal eredua bakarrik egon zen, 60. hamarkadan, gaur egun, D eredua jarri zan gero, B eredua ere bai, aukera egon zen, erdaraz, elebidunez, ala euskara hutsean ikasteko, 1986 urtetik aurrera, herriko eskolan D eredua bakarrik jartzen da martzan, 1985 urtean, 8. mailan talde bakarra zegoen, B ereduan, beste guztiak hortiberakoa dana ziren euskara hutseskoak. Da bueno, uste dut, San Cristobal auzoa apurka-apurka aldatuz joan dela, bertan gerota jende euskaldun, familia euskaldun gehiago hasi dira bizitzen, aldatuz joan da, populazioe. Da bueno, uste dut, udalak euki dagoela bebai hor lan handia, adibidez, ikusten dugu, jende hori lehen esan harremantzen beste herritarrakaz, gaur egun kultur batzordetan parte hartzen dabe, herri batzarretan, ikusten dugu euren eragina herriengan gehiago dela, lehen ez zuten inorekin harremanik, euren auzokideekin bakarrik,
Eta, bueno, errealitate euskaldun baterago gazela uste dut, arlo horretan, aldatuz doa, purka-purka. Da, bueno, gaur egun eraikin bi horietan gehien bat euskaldun jendea bizi da, bertan bizi diren erdaldun jendeak beren seme-alabengatik, ilobengatik, berbilobengatik, ikusten dugu udalak antolaturiko euskera eskoletan parte hartzen dutela, saiatzen direla, euren jarrera aldatu dela, eta bueno, eguneroko bizitza horretan saiatzen diez parte hartzen, naiz eta iskanbila sortu, adibidez, jaietan ateratzen dugu liburuzkak, beti egongo da kesaren bat, erderaz ez dela ezer jarri, euskara gutxean atera dugule, edo bandoak ateratzerakoan euskerari indar gehiago moten zaiola, eurek ez dutela ulertzen, bueno, herri euskaldun bat izanik, UEMako kide izanik, 170 euskalduna izanik, uste dut hor dagoela koska, euskera gutxean egin behar dugu, alden neurrian, eta bueno, oraindik lan handia dekogu egiteko, herri mailan, bai udal barruan, zein herritarrekiko hartu emanetan, udal ordezkariok ilusioz ari gara lan handia egiten, motivazio handiarekin, ekingo diogu lanari, eta bueno, euskaren presentzia uste dut gerota handiago saiatuko garela familia horiengan mantentzen, eta bueno, euskaldun guztion hizkuntza eskubideak bermatzeko hori da gure lana. Udal arlotik gonbidatzen dugu auzotar horrek gerota euskaraz gehiago aritzen, eta bueno, normaltasun batera heltzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko Ziortza eta orain Xabier Mikel Errekondoren txanda. Bueno, egunon. Estul batzuko beste egingo ditu noskiz, erdi gripia egin da nabil da. Bueno, niri deitu zidatenean Zubietari buruzko informazioa garatzea planteatu zidaten, eta ziurrenek Zubietar peto-petorik egongo bada ere azaltzeko lurralde antolamenduaren lurralde antolamenduak zer eragin duen Zubietar herriaren garapenean, nik uste Usurbilgo udaletxetik izan genuen esperientziatik ere kokatu ahal izango degula benetako Zubietako herri edo herri zena duen gaur egun auzoaren errealitatean. Sarrera txiki bat ingo dut, orokorra, printzipioz, eta gero Zubietari helduko diot, datu historiko batzuk botatzeko, azaltzeko, uste garrantzitsua direlako, batez ere uler dezagun, benetan Zubieta zer den, ez? Eta bukatuko dut bere ezaugarriak aipatzen, eta ezaugarri horiek herri izaera eta bere garapenari begira, ze egoeratan aurkitzen diren, batez ere ahuldade egoeran nolatan aurkitzen diren azalduz. Lehenik eta behin galdera batekin hasi nahi nuke, instituzioetan izan ere trama bat, edo margo bat, plano baten baitan, edo idazten denean, benetan ziur gaude politikari horiek paper txuri horren pean herri bat dagoela, kontziente dira hor badagoela hizkuntza bat, ohitura bat, kultura bat, harreman batzuk, bizitzeko molde bat, herri komunitate bat badagoela. Gure ustez, horiek guztia dira baloreak, herri egiten dituztenak, egiten dutenak, eta gure ustez, nire ustez behintzat, herri antolamenduan hartutako erabaki guzti horiek, hain justu gauza hauek, balore hauek, bermatu imerko lirutuzkete. Baina aldiz, kontziente gara, gehiegitan, behar bada gehiegitan, interes aparteko batzuen mesedetarako hartzen direla erabakiak edo margotzen direla trama horiek, ezta? Lurralde antolamenduak benetan eragiten ote du herri izaeran, nik uste hemen guztiok nire iritzi bera izango dezu dela, noski eragiten duela,
eta ni bintzat argi daukat, inolako zalantzari gabe eragiten duela. Kontua da, lurralde antolamendu hori planteatzen denean, diseinatzen denean, tresna funtsezkoa den hori, ze norabidetan aplikatzen den. Horrek, markatuko du benetan herri baten izaera eta garapenean aportatzen duen, gehitzen duen, babesten duen, bermatzen dituen baloreak, ala hain justu kontrako efektua sortzen duten. Alegia zer zen menpe dagoen importantea da, instituzioak eta alegea jartzen diren herri interesak eta herritarren interesenpean, ala jartzen diren beste interes batzuen pean. Edo noren menpe aplikatzen diren, alegia politikariak eta teknikariak, zuzenak diren ala ustelak diren. Eta gaur egun realitateak esaten digu hori oso urruletikan erakusten digula, ezta hori ohikoa dela, malako egoera ikustea. Beraz, bestetik esan nahi nuke tamaina importantea alda. Lurralde antolamenduak eragiten duen ala ez ikusteko. Donostiari eragiten dio lurralde antolamendua bere izaerari, baina herri txikieri harik eta gehiago. Eta Gipuzkoan deno dakigu, gutxura era 61 herri badiela 5.000 biztanletik berakoak, eta 1.000 biztanletik berakoak ere asko eta asko direla. Horiek guztietan, inolako zalantzari gabe, bere herri bakoitza eta batzuetan auzoak ere bere ezaugarri propioa dituzte, eta ezaugarri propio horiek bereak eta ezberdinduak dira, ez? Adibidez Donostian bertan, hauen ikusiko dugu, bidebietak ditu ezaugarri batzuk, ohitura batzuk, funtzionatzeko ohitura batzuk, baina zubietak beste batzuk ditu. Lurralde antolamentuak gainera, ohituta gaude bere oinarrizko printzipio nagusienak ere ez dituela betetzen. Interes publikoa direnak edo parte hartzea. Izan ere, gure ustez, horiek funtsezkoa dira zaintzea eta bermatzea. Eta ne ustez, pixka sarrera honekin ametzeko, esan nahi nuke administrazioa, lurralde antolamendua hortikan kudeatzen da, baina herri baten izaera dena ez da lurralde antolamentua, dena ez da administrazioa, alderantziz, administrazioa nik ustez, hirugarren pertsona gisa jokatu beharko lukela ze lehenengoa eta protagonista herritarra bera da. Hori gabe ezin da herri izaerarik izan, ezin da herri molderik izan, eta hor hain justu bakoitzak bere papera behar ditu, eta administrazioak lurralde antolamentuaz gain inberko luke diru laguntzak, edo laguntza politikak, edo baliabideak, lokalak, eta bar, aholkularitzak eta bar eskaini, herritarrei eskaini, baina herritarrak behar dute izan motore. Eta hain justu, hori esan da gero, zubietari heltzen diot, Zubietan, ezagutu ezagun, lehenengo ezaugarri fisikoak botako ditut, Zubieta gutxi gora bera, 7 kilometro karratuko eremua da, landa eremua nagusieki, hori ere aldatzen ari den arren, 523 bat biztanle ditu gaur egun, eta esan genezake, eren bat Usurbilgo parte dela, eta bi eren Donostiako parte dela. Beraz, gaur egun mintzat, bi udalerrietan banatutako herri izan zen auzogune bat da. 282 bat biztanle Donostiako eremuan bizi dira, 251 biztanle inguru Usurbilgo eremuan. Beraz, nahiko konplexua da. Gainera ikusten duzuen bezala, eta horretik jarri dizuete irudi hau, irla bat modukoa da. Donostiako auzoa baldin bada ere, aparte gelditzen da, eta bere horrek izan ditu bere ondorioak, ez? Donostiarentzat urruneko gune bat izan baita gehienetan. Eta gero hor daukagu aparte, Lasarte horia ere, ekialderuntz, gutxura era, kaskoa 2 kilometrora gelditzen den herria da, 18.000 biztanlekoa, eta hain justu horren baitan kokatu behar dugu Zubietaren izaera eta bilakaera. Zubieta nolakoa da? Zubieta ez da auzo bat soilik bi herrietan banatutakoa baizik eta oso importantea da, eta horretik historiare ere helduko diogu pixka bat, herria izan zena, duela 1000 bat urte herria izan zena, eta gaur egun ere herri zena mantentzeko lanean eta borrokan ari den herri edo auzo, herritarrak dituen egunea da, edo komunitatea da. Eta orduan,
Datu gisa aipatu 1379an, herritarren komunitatea, auzotar komunitatea zen orduan, eta ordu arte bintzat independentia izan zela, eta orduan hain justu erabaki zuela violentzia egoeragatikan etxalde batzuk Donostiara lotzea, Donostiako forura, eta beste etxalde batzuk Usurbilgora, violentzia egoeragatik. Nahi justu, orduan gutxura era jauntxo etxiak bintzat 21 ziren, 14 Donostiara joan ziren, eta 7 Usurbilera joan ziren. Eta horrek mosaiko bat sortu zuen, lur eremuetan gero ikusiko dugun bezala. Beraz, Zubieta hor ez du galtzen bere izaera, herri izaera hor galtzen du, soilik juntatzen da Usurbil eta Donostiara, bere justiziazko administrazio lanetan babes izan dezan. Baina gainontzeko kudeaketa berak egiten du zuzenean. 1500 urtean adibidez unibertsitatea izaera badu eta horrek ematen dio beraz herri izaera badu beraz. Datu batzuk botatzearren 1813an dakizuen bezala Donostia erretzen da eta Zubietako baserri batean, Aizpurua baserrian biltzen dira Donostiako politikariak eta jauntxoak, eta hor erabakitzen da, eta dituzte inberreko bilera guztiak Donostiaren berreraikuntzarako. Uste dut hori izaera aldetikan eta ikusiko dugu gero, importantea dela. 1879an gertatzen da desamortizazio legean beldurrek daude, eta orduan egiten dena da, komunitatean zeuden jabetza guzti horiek, etxe bizitza horiek eta lurrak eta pribatizatu egiten dire. Hain justu, 7 kilometro karratuetatik 6 gora, beste datu bat, hipodromoa adibidez. Hipodromoa Zubietan dago. Ezaguna da Donostiako hipodromo edo Lasarteko hipodromo bezala. Irain bada Zubietarrentzako Lasarteko hipodromoa deitzea. Ibaiaren beste aldean dago Lasarte, eta lurrak inolako zalantzaria Zubietarra dira, eta jabetzan eta ikusi duzuen arrazoigatikan Donostian den mugan, baina Zubietako hipodromoa da, eta hori herri baten izaerarako importantea da. Ikusiko, edozein eguler dezakeen bezala, ez? 1978an, bigarren kilometroak Zubietan egin ziren, eta txartelean ez zuen jartzen Donostiako eremuan egiten zen, bezik eta jartzen zuen 1978an urtea, bigarren kilometroak Zubieta. Eta horrek ere badu bere garrantzia, onartzen delako Zubietak bere izaera duela. Hemen gertatzen da, importantea etorkizunerako, 85ean legeak aldatzen dira, arau foral bat da onartzen da, baina ez zaio Zubietari onartzen entia lokal menorren izaerarik, eta beraz bere izaera auzogune bezalaxe baino ez da gelditzen. Eta hor gertatzen da gero, Usurbilgo eta Donostiako udalek bere udal erreglamenduetan aldaketak egiten dituzte eta egiten dutena da auzo batzarra onartu eta auzo batzar bat sortu egiten dute alkate pedaneo baten figurapean, baina berezko eskumenik gabe. Eskumen horiek dira informatu, aholkatu eta bar, baina besterik gabe. Alegia Usurbil eta Donostiako udalen borondatepean gelditzen dira. Bai gertatzen dena hor, 86an importantea oso Zubietaren etorkizunerako eta hemendik aurrerako etorkizunerako ere deslindea ematen da. Eta zergatikan diot deslindea. Zergatik diot garrantzitsua dela. Zeren eta 86an aurretikan, hau da Zubietako eremua leheno ikusi dugun mantxa hori, litzatekeena, hauxe litzateke, ez da? Margotutako mantxa horiek Usurbilgo eremukoak dira. Gainontzekoa Donostiakoa da. 1979an herri batera edo bestera pasatzen direnean etxe bakoitzak bere lurrekin pasatzen da, eta ikusten duzu zen mosaiko dagoen hor. Honek Donostiari arazoak jartzen dizkio bere garapen nahietarako, eta deslinde honekin egiten dena da, eta deslinde hori onartzen da azkenean Zubietarrek Usurbil eta Donostiako udalei eskatzen dietelako zerbitzuak hobetzea, etxe bizitzak gehiago eraikitzea, plaza, frontoia, zerbitzuak eta bar. Eta, pixka bate Donostiak hori ikusten du, onartzen du, eta Usurbil, Zubieta eta Donostiak adosten dute deslinde hori egitea, eta horren ondorioz
etorriko diren plaza berriak, etxe bizitzak eta bar. Zein da ondorioa? Hau da ondorioa, ezta? Konzentratu egiten dela Ursubilgo jabetza, albo batera, eta beste guztia aske gelditzen dela Donostiarentzako. Eta hori niretzako akats galanta izan zen bere garaian, zeren ikusten da Donostiak gaur egun lur horiek nola erabiltzen dituen eta zertarako erabiltzen dituen, ez zubietarrak eta ez ursubildarrak aintzat hartu gabe. Hori esan da, pixka bat gaur egun zer esango genuke, zubietarrak lanean ari dira, bere izaera propioa berreskuratu eta bilatzeko inolako zalantzari gabe, oinordekoa dira, historia horren oinordekoa dira, ez guztiak noski, baina asko bai, eta hori bilatzen dute, eta hori argi daukate euskara eta hezkuntzan batez ere oinarritu behar dutela, beren etorkizuna, beren izaera, eta hein handi batean hala ere, gaur egun egia da zerbitzu gehienak Usurbiletik jasotzen dituztela, baina pixka bat egoera margotzearren egoera ikus dezazuen, uste goien utzi dugula, euskararen egoera gaur egun Zubietan, honako hau da. Ezagutza 2006koa bada ere, 2011koa dira datu berrienak, Lasartekoa 2013koa. Ikusten duzuen, Zubietak ezagutza altua duela, 74,6koa, eta erabilera ere altua du 71,5koa. Donostiak eta Lasarte galdiz ezagutza askozaz bajuagoa dute, eta erabilera ere bai, ikusten duzuten bezala, eta Usurbilek Zubietaren parekoa duela esango genuke, ezagutza eta erabilera. Zentzu hortan, koadronek erakusten diguna, batez ere joaten bagara hasierako planoetara, ikusita Lasarte 2 kilometroko eremuan dagoela, Donostia urrunago dagoela, argi dago etorkizunari begira, Usurbilekin izan dezaken harremanak erraztu dezakela izaera hori mantentzen, eta Lasartekin harremanak gehitzeak hori ez duela behintzat erraztu ahal izango neurri batean, egun nolatan egiten den bilakaera hori behintzat. Indargunak baditu, herritarrak antolatzen dira eta mugitzen dira beren eginkizunetan, hitzaldia direla, jaia direla, edo edozein dinamika kulturaletan, hor ez dago arazorik alderantziz, saiatzen dira. Eta beste indargune bat esango genuke, hezkuntza dela, funtsezkoa, eta halako tamaina txikikoa izan da, Zubietak duena, eta ezaguna egingo zaizue, ez daukago, herri eskola da, herri eskola txiki bat badu, eta funtsezkoa da, bere etorkizunerako, bere baloreak eta bere transmisioa egiteko. Kasu hontan, esan dezakegu, Zubietarrek aurrak dituztenean 0 eta 2 urte bitartean, edo etxea mantentzen dituzte 2 urte arte, edo nagusiki Usurbilen dagoen aurreskolara bidaltzen dutela. 0-3 urte dagoen aurreskolara. Eta gero 2 urte dituztenean, eskola txikira bidaltzen dituzte. Eta eskola txiki hori, deredukoa da, bertako naturarekin oso itxatxia txertatua, guraso elkarteak oso gainean eta eramaten laguntzen duena, oso implikatua. Deno dakigu dena den Eusko Jaurlaritzarena dela eskumena, eta egon izan dire arriskuak, hor guraso elkarteak lan eta borroka asko egin izan behar du, horri eusteko, jakinik oso garrantzitsua dela Zubietarentzako, eta lortu du, bintzat, hezkuntzatik hori manten dadin, baina Donostiako udaletik ere, arazoak ere sortu izan dira, izan ere, lehen ikusi zuten mapa horri begiratzen badiogu, hor ez da argi ikusten, baina eskola txikia dagoen eremua berez eraikin bat badago, hori Donostiaren eremua da, eta Donostiak hartu zuen erabakia kendu egingo zuela, ez zuela gehiago mantenduko, ze hazkunde bat eskatzen zuen, eta gurasoek eskatzen zioten hazkunde hori eman zezan. Aldiz, Donostiak ez du ulertzen, garrantzitsua denikan eskola txiki hori Zubietarentzako, eta planteatzen duena da, autobusa jarriko dizuegu eta Lasartera erama itzazu, ez? Hori Zubietarentzako
begira zer suposatuko lukeen, ez? Eta orduan, Usurbile kasu hortan egin zuena zen, eski, kontua da, lur eremu hori dela, esango nuke, Donostiako partea, Usurgo partea, hemen dago eraikina, Usurbilek alboan du lurra eta jartzen du hemen beste eraikin bat egin zuen. Ez, orduan, eskola txikiari irtenbidea eman genion, eraikin portatil batekin, esango nuke, kontainer portatil batekin, momentuko irtenbidea, oraindik ere bera dagoena, ez? Beti horrelako borrokatan ibili izan dira. Gaur egun denaen poste naiz, jakin izan dut, Donostiako udaletik eta prestutasuna badutela, eta eraikin hori handituko dutela, eta beraz, baldintzako betuko direla. 56 haur daude gaur egun, eta Zubietarentzako oso garrantzitsua da. Bueno, hori esan da, noski ikusiko zuen bezala, kultura ere oso importantea da. Usurbilgo udalak urtero bertako eragile eta eragileak badaude, dirua ematen diete, hainbat eta hainbat ekimen prestatzeko. Kirola ere importantea da, ez Real Sociedadeko kluba hor dagoelako, ez hipodromoa hor dagoelako, horiek ez dute zerrikusirik Zubietako bizitzan, ez? Behar bada garai batean kotxeekin eta astoratzen zuten horko bizitza, baina bai batez ere bertan antolatzen dielako eta txirrindulari talde bat eta badebilelako, eta batez ere garai tradizionalak eta gaur egunekoak eta nire ustez etorkizunari begira beharko lukena, kirol molde bat badutelako, errebotea izena duena eta leheno hau dena. Eta bertako gazteak, gehienak, pasatzen direlako errebotea jokatzetik. Oso berezia da, Euskal Herrian iparraldean nagusiki jokatzen da, batzuk ezagutuko duzue, Gipuzkoan nagusiki Bilagonan eta Zubietan mantendu izan da, naiz eta gaur egun Oiartzun eta Azkoitin uste plaza berriak egin diren. Baina Zubietaren izaerarako eta etorkizunari begira, ez soilik ondare bat, garai batekoa mantentzeko, ezik eta horren baitan etorkizunari begira, ondare bizi bat, eta Zubieta bizitzeko modu bat ere, errebotetik eta kiroletik ere egin baiteitekelako. Saiatu nez labur-labur, ingurumenak ere izaera markatu dio Zubietari. Desgraziz behar bada, naturan bertan bizi diren Zubietarrak, baina tokatu zaien erraustegiaren mehatxua, eta jakin izan dute, lehendabizi erraustegiari kontra egiten, eta bestetik erraustegia suposatzen duen, eta beraz hiri hondakinen konponbideari begira, beren ekarpena modu alaian eta egiten, ez? Eta hor, implikazioa, 2011koa da, ikeragarria izan da, eta Zubietak hemen izan du lehenengo pertsonan, protagonismo izaera izugarria, onerako eta txarrerako, eta, zoriontzekoa da, eta beraz, hemen balore izugarriak jaso dira, hau ez da momentu bateko kontua, ezik eta 10 urteko lana, 10 urteko borroka, eta horrek utzi du, esango nuke, poso eta balore, eta gauza positibo izugarri eta harrotasun izugarri. Nola, pixkat bukatzen juteko, Zubietari jarrera Donostia eta Usurbilen aldetikan, ez? Eta, gure esperientzia udaletikan zer esango nuke. Batetikan, esan behar da, 80. hamarkadan, Donostiak inoiz ez diola inolako konsultarik, edo gaintzat ez duela hartu Zubietarra, eta hor Merkabugati, edo Askar, edo Ciudad del Transporte direlakoak, edo Real Sociedad egin zuenean, inoiz ez ditu aintzat hartu herritarrak, ez? Beak egin du eta kitxo, ez? Bere garaian, hemen ikusten duzuen bezala ere, hasiera batean hemen 3.000 etxe bizitzako proposamena ibili zuten bolo-bolo, gero 2.500 proposamena, eta azkenean 2010an onartutako arauetan 1.010 bat etxe bizitza onartu zituzten. Baina Donostiaren izaera, Donostiaren mehatxua Zubietarrentzako hauxe da, azkenian, ez? Etxez bete, espekulatu, eta ikusten duzue kaskoa, Zubietako kaskoa, muturrean dago, eta etxez nahi zuten bertara iritsi, ez? Hasierako planteamendua zen, hau astakeria bat zen, atzera egin zuten, baina beti buruan hori dago, eta mehatxua hor egongo da beti, ez?
Gero, claro, hemen beti dago bigarren errepidea, hemen beste mehatxu handia Zubietako etorkizunari begira. Hemen, hipodroma ikusten duzu Zubietan dagoela. Hipodromaren gainkaldetikan errepide bat, hemen asmoa hor ikusten den bezala, bat nazionaletikan, hau bat nazionala da, litzateke Lasarteri begira, esaten zen bigarren ingurabidea litzatekena, hor di joan bidea eta hankaskoan parean amaitu Zubia aldatu eta 654 errepidera joango litzateken bidea, ez? Gaur egun estua da, ondo dago, baina nork esaten du etorkizunean esote duten halakorik buruan izango eta Zubietak ez du erremintarik, desde luego hori gelditzeko eta Usurbilek ere ez luke izango. Bueno, pixka bat horrekin esan nahi nun, batzun da besteen jarrearekiko, hor bi proiektu daude, gaur egun itzelak Zubietan, eta pixka bat hemen ikusten da, plan honetan, Goikoa erraustegiaren alditzateke, poligono industrial bat, Martuten egokartzea eramatera horreak, Donostiak etxebizitzak egin alditzen Martutenen. Bueno, azkenean Donostiaren mehatxupean hor dago, ez? Zubietarrak argi daukate gauza bat, eta da Donostiarentzako, bintzat orain arteala izan da, lur zati bat baino ez direla. Eta beti izan dela, kanpo eraso bezala hartu izan dituztela Donostiatik etorritako planteamentuak, plangintzak, eta inolako prebentzurik ez dela hartu Zubietak eskatzen dituen gutxieneko baloreak bermatze aldera. Gainera haserre daude, jakinda 1813an Zubietak ere izan zuen jarrea Donostiako berreraikuntzarako eta gero horrelakoak ematea gaur egun, ez? Gero detalle bat adibidez, ez? Gero Donostiak ere bestalde jakiteko zuek Zubietarekiko usur zerbitzuak nasketa bada. Ikusten zu, ura Usurbilek ematen du, hondakinak tarteka, beste zerbitzu batzuk argiteria Usurbilek, garbiketa Donostia, hor nasketa bada eta beti izan dira goraberak eta liskarrak, ez? Ura adibidez Usurbilek ematen zuen eta Donostiak nahikoa zuen Usurbilekin adostea, zerbitzua diru batean edo bestean, oraindik gauza lotu gabe daude. Donostiak nahiago izan du eta nahiago izan zuen Lasarterekin akordatu, sozialista biak, pentsatzen horrek lagundu gozula, eta Lasartetik toma bat hartu eta Zubietara eramatea. Nahiago izan zuen hori egin, Usurbilek ematen zuen urakin adostu baina. Hori da pixka bat jarrera Zubietarekiko, ez? Usurbilek aldez, ez dugu esango Usurbilek ez dula jarrera txargi izan Zubietakin, historikoki Elizaren gaiarekin ez ziren utzi. Usurbileko jauntxoak ez ziren utzi eraikitzen Eliza, gero azkenan eraiki zuten noski. Eta gero ere, Usurbileko udalak segun zein izan den, fiskalizazio kontrolak eta zorrotzauak izan dira. Usurbilek behintzat, deslindea eta laurogeita hamazazpitik hona, urtero 100.000 euro eman dizkio herri batzarrari, Zubietako herri batzarrari, Zubietako herri batzarrak berak nahi dituen proiektuak erabaki eta gara ditzan. Usurbilentzako beti izan da Zubieta osotasun bat, Donostiako eremukoak ez ditu baztertu inoiz, alderantziz, hondakinen kontuakin, babes ofizialeko etxeak eskaini izan ditunean, edo bertako zerbitzua dira kiroldegiak, aurreskolak, beti Zubietarrak denak osoki tratatu izan ditu. Eta nik uste gero hori ere, Zubietarrek ere badakitela hori eskertzen, ez? Baina, ondorio gisa, bakarrikan ikusten dena gauza bat da. Nire uste Zubieta herria izan zen, bai, maila batean gaur egun herri zen hori mantendu nahi du eta garatu nahi du, baina guztiz egoera ahulean aurkitzen da, ez duelako inolako almenik, inolako tresnarik, eta beraz bere etorkizuna, eta ikusi bezala Donostia eta Usurbilgo udalen borondatearen baitan dago, ez? Beraz, nolako herria izan nahi duen Zubietak, egia esan politikarien aleginaren norabidearen araberakoa izango da, eta batez ere herritarrak aintzat hartuta beharko du, ezta?
Eta, bueno, bukatzeko ja detalle bat, soilik, mehatxu ikaragarri bat ez dugu aipatu, baina Donostia eta Usurbileta saiatu gara, baina hemen PTS-ak eta beste eremuak badaude, diputazioak, jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak beren eskumena dituzte, eta adibidez, autopista elektrikoa direla, edo autobiak direla, eta, bueno, udalez gaindiko eskumenetan, desde luego beti mehatxupean egongo da, eta Zubietako gaindikan ere, izango ditu orbainak. Baina, bueno, sortea da. Espero diogu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier Mikel, da hitza Jagoba Errekondori emango diogu. Bueno, lehenengo eskerrik asko, konbiatzeatik honea etortzea, Zerain Larroi, gure herri proiektua saltzea. Berez ponentzia hau Elisabete Garmendiak eman biertzun, baina, arazo personalak medio nahi pasaie lana, eta, lan moguz saiatuko naiz aldan ondona moldatzen. Etxian bezala naho hemen, oseak, zeo zeingo deu. Azteko, nik olakotan ez dut inoiz ekartzen ez argazkilik eta ez folletoik eta ez ezer, nahioet hitza erabili eta, zuek imaginazioa ematia, eta, gero, realidadian zeraine ezautzea jutia, baina pixka bat girotzeko eta, gure hitzei benetako zentzua emateko gazta ekartze deu beti, eta ni entzuten nahi zeaten bitartian, gure herriko sabori aukiko ez zapailean, orduan, aber gustatzen zaizuen. Gazta honek, hau da gure gauzaik importantena ez da, herri batek... Gazta horrek laburbiltzen du milaka urtetako historia ez da. Hau da, gure mendik, gure arizti, gure pagadi, gure belardik, gure hartaldiak, ez da, etengabeko hobekuntza genetikoan ondorioa, gure amonan esku gazta hori egiten, ez da. Eta hori, azkenean laburpen txiki bada, baina egia da gure hausapaiak memoria historikoa dula, ez da. Eta gure genetikan txertatuta daudela olako gauzak, olako saboriak, olako usaiak, eta hor guk egiten dugun dena hor biltzen da. Zerain Gipuzkoako herri txiki bada, 267 biztanle ditu, eta 20. mendian biztanlegoen gainbeherakada tipikoaren adibide nabarmena da. 20. mendian hasieran 600 biztanle izan zituen, bere gorenian, aktibidade edo ekintza ekonomiko jakin bati lotuta, meategitan lotuta, burdina ustiatu izan da Zerainen historikoki. Lehenengo dokumentu historikoak 16. mendekoa dira, Zerain izena idatziz azaltzen dana, baina gure meategin izenak oso zarra dira, Barbariz eta Troia eta erromatarren garaikoak. Zerain beti lotuta egon da burdinari eta mendilai, naturai, hartzantzari batez ere, neolitikotikan nabituko baginake, eta 20. mendian, batez ere 20. mende osuan burdinaren ustiaketai. 20. mendian erdin iztedia meategik, 50. hamarkadan, eta lanik gabe gelditzen da Zeraingo jendia, eta etengabeko ustutze prozesu bat ematen hasten da. Honi baitare lotu behar dio, bakizue gure baserrian erentzian sistema nolakoa dan, maiorazgoak eredatzen du baserria, baina ez baserria etxe bezala, baizik eta baserria ez da etxia soilik, baserria da lurrak, baserria da ganadua, da tresneriak, diamendik, basuak, eskubidiak, urak, eta barrezta. Hori beti seme-alaba batako batek hartzen du, eta normalian 20. mende arte oso horrez soluzionatzen zen, jendia jute zen Ameriketa, edo konbentuta, edo fraile, edo monja, edo... Baina 20. mendian ja, jendia saniatzen hasten da, eta beste otxura batzuk hartzeia, ez da. Eta
batez ere jendia lotzen daia industria siderometalurgikoa. Eta batez ere zerain mendi kasko batian dago, eta bi aldeta ditun bailaratan industria hori ikeragarri garatzen da. Batez ere Legazpi aldean alde batetikan, Legazpi Horretxu Zumarraga alde hortatikan, eta beste alde batetikan Olaberri, Beasain, Ordizi, zona hortan. Orduan, zeraindarrek paradoja aluxamar bat bizitzen dute, ezta? Hau da, jun behar dute lanea etxe ondora, ezta? Etxetikan ordu laurden batera, eta bizitzen ere aldameneko herria bizitzera jun behar dute, ezta? Orduan, karo, aldamenekoakin bakizu, ez gera sekula ondo konpontzen, ez? Orduan, beti aredio izan deuna arengana jun behar dugu lanea, baina baita ere bizitzea, etxe bizitzaik ez da olako, baserri herri badalako. Orduan, 75. hamarkadan bertako gaztiak elkartzeia eta esategu horri buelta ematen hasi bertzaiola eta etxeak eraiki berdiala. Eta, gora bera desenten ondoren, lortzeue kooperatiba bat sortu eta 24 etxe bizitza eraikitzia, kaskuan, eta horrek lortuzun, buelta ematia. Hau lehenengo urrats garrantzitsua izan zen. Hau da, 24 famili gazte berri lotzia zerainea. Eta, honek ekarri zuen, famili gaztiak, aurrak, eta batian, planteatzeue eskola berreskuratu behar dutela. Gara jartan oaindikan eskola txikik iztena izian. Eta, borroka ondin ondoren, eskola bat irikitzia lortu zen, eskola hori kokatzeko obispaduai eskatu zitzaion baimena, utxik zeon apeizan etxian, aspaldiko urtetan utxik zeona, eta ikuste zana kokapen egokin azala eskolantzako, herrian erdin, eta bar. Eta obispaduak ukatu egin zuen baimena, eta orduan herritarrak intzian jun, eta sartu, eta okupatu egin zuen, eskola bertan jarri zuen. Eskolan ondoren etorri zen, ludoteka, liburutegia, hau denak auzolanian. Jende borondatezko jendia, presteona, ludoteka irikitzeko, liburutegien lanian aitzeko, eta bar. Hau oso garrantzitsua zen, zetikan, jendia eta aurrak sakabanatuta daude lurraldian, ezta? Orduan, horiek elkartzeko eta ez eskola ordutan bakarri, baizik eskola orduz kanpoko ekintzakin, eta herri komunidade zentzu hori indartzeko, ezta? Gutzako hortan eskola oso garrantzitsua da. Eta ez eskola izatia bakarrik, baizik eskolaren formatua. Nik uste ez dela askotan kontutan eukitzen, eta nik eta hezkuntzan lanian aidan jende askokin, gora bera asko izan ditut, ezta? Jendeak eskola eredu potolota eta oso ondo markatuta jotzen du, ezta? Eta aldiz zerainen bada eskola txiki bat, eta orduan eskolako aurrak danak ordu askotan elkarrekin daude. 3 urte izan, 6 izan, 8 izan, elkarrekin daude. Ez daude urteka banatuta. Eta nire ustez, herriaren etorkizunan, gerora, izan duen exituan kakoetako bat da. Hau da, gure eskolan, normalian beste herri batea jute bali maia, kuadrillak sortuta daude edade bateko jendiak, ezta? Nire edadeko jendia, beti ondu naiz 3 urtetik hasi eta ez dakit noiz arte ikasten elkarrekin, kuadrilla handi bat denak edade berekoak, eta gugea kuadrilla, ezta? Eta 2 urte gehiago, 2 urte gutxillo dituenak, ez dakit hoi ja zein dian, Alderantziz zerainen eskolan beti daude elkarrekin. Eta horrek ekartzen du komunikazio bat, hori oso importantia da. Eta kate bat, hau da, oain 3 urte dazkan aurra, dago 8 urte dauzkan aurrakin baitare. Etengabe, eskolaz kanpo, aizialdeako ekintzatan, kirolian, eta bar. Horrek ekartze du gutxinez komunikatzeko errestasuna, eta ezagutza. Baina, karo, oain 8 urte dazkanak 3 urte zitunean, oain 13 urte dazkanak intzeon, eta 13 urteko 18koakin, eta orduan etengabeko kate bat sortzen nahi da zerainen, komunikazio kate bat, eta komunikazioa, eta ez bakarrikan transmisioan ikuspegitik, baizik eta hitz egiteko errestasuna, ezagutza, hori gero oso importantia izango da nun, herri batzarretan adibidez, edo parte hartze prozesutan, ez beldurrek eukitzia jende aurrean hitz egiteko,
Edo 10 urte ditun aurra batek, 60 urteko atxona baten aurrian hitz egiten hitzeko edo diskutitzeko gai batekin, ezta? Gai batetaz, ezta? Orduan, eskola eta bere formatua oso importantea da. Honek ekarrizun, honekin batea, eta ez dut esan, baina lehenengo udal hauteskundeak Franco hil ondoren, etxe horiek sortu zituen kooperatiban inguruko gaztian dinamika hortatikan, kandidatura bakar bat sortu zuten, pentsatuz, erreiantzako lanian hasi behartzuela, erreian ikuspegitikan, ezta? Eta orduan, hau da baitare orain arte mantendudan gauza bat, eta guretzako beste kako importante badana, ezta? Herri kandidatura independiente bakar bat, hauteskunde guztitan. Hau da, gutzako udala, eta jende asko konfunditu iten du, ezta? Jendia udaletxea sartzen danean, edo alkate edo zinegotzi, eta nik uste gaina izurriti hau ja teknikarin ganare iristen nahi dala aspaldi jontan, ezta? Eta da pentsatzia herriak gugea, ez. Osa, udala da, herrian tresna bat, eta zerainen hori garbi da, herria da gauza bat, eta udala, edo udaletxea, edo udaletxekuak, beste gauza bat, eta da herri horren tresna bat. Eta orduan hori garbi daukate, eta orduan kolore guztitako jendia sartzen da, baino txaketa kanpoan gelditzen da. Eta hemen, herriantzako lanea sartu behar dugu. Beti, hautez zerrenda, beti era asambleario batian aukeratzen da, batzar batian, eta hauteskundiak egin aurretik egiten dia benetako hauteskundia egiten da, eta gero hortikan ateratzen da jendiak, hautez zerrenda bat, independiente bat, registratu, eta egiten da antzerkia, hauteskundiak, eta bar. Orduan, haure oso importantia da. Udalak, guretzako, udaletxea sartzen den jendiak batez ere, bizitza kalidadia, guk bizitza kalidadia deitzen dugun eremuan lan egiten du. Hau da, azpiegiturak, garai batean, imaginatu, ez da, 79ean lehenengo udala sartu zanean, ez da, baserri asko, uri gabe, argindarri gabe, bidei gabe, telefonoi gabe, zer esanik ez da, urtzikinak, eta, hemen irigintza zaigeala. Zerdik, karo, igual ez da hemen ateatzeko gaia, baina beste batian igual horrek hizkuntzan ze eragina dune aipatu beharko genduke, ez da? Baina zerainen bezala, edozen herri txikitan, ez da? Edo landa eremuan, edozeinek etxe bat erosten dunean, dena bere gain dijoa. Nik etxe bat erosten balima Donostin, inoiz ez dut zalantzan jarriko argindarra eukiko detela, ura izango detela, interneteko konexio oso eukiko detela, urzikinak tubo batetik sartu eta batek kudeatuko ditula, zaborra biltzea etorriko zaizkiela, eta bar, ez da? Landa ere mutan, oaindikan neolitikoan gaude, olako gauza askotan, ez da? Orduan, udalan, gure ustez, udalaren zereginik garrantzitsuna hori da. Momentu honetan, energia, eta bar, hortan nahi lanian konektibidadiakin, eta bar. Gero, eskolan ingurun, eta ludoteka, eta liburutegia, eta bar horren bueltan, kulturretxia sortzen da. Kulturretxia gutzako ez da eraikuntza bat. Etxia, euskeraz, ez da eraikin bat. Etxia da egitura bat. Zerbaiti eusteion egitura bat. Hoi da etxia. Gurdilak daka bere gurtetxia. Eta harriak daka bere arretxia, eta zerainen kulturak daka bere etxia, eta etxioi da jendia, da personak. Eta da talde bat, hasi zan lanian horren ingurun, eta gero, hilian nahi gabe ondariakin hasi zan lanian, entrevistak iten, jende helduari garai bateko langintzai buruz, argazkik, bideoak, informazioa biltzen, hitzaldik antolatzen, ikastaroak, gero urtekari bat sortu zen, hau garrantzitsua izan zen, 88, ja 25 pasa deu, urtero egin dian ekintzakin, eta gero, zereini buruzko ikerketakin, eta informazioekin urtekari potolo bat argitaratzia urtero. Hau kulturretxean lana da. Eta kulturretxea guretzako oso garrantzitsua da alde hortatikan, batez ere barruko energia endogenuak sustatzen ditulako, ezta? Eta jendartia trinkotzen dulako. Eta horrek, arrazoiak emateizkiu, arro egoteko zeraindarri izatiaz eta komunidade hortako partaide izatiaz, ezta?
hemen pauso garrantzitsu bat eman zan 92an, pentsatu zen, lurraldian, orduako diputazioak bere kontzertu ekonomikoa berreskuratu zunean, aurreneko urtetan diputazioa etzeon egituratuta inbeste diru gastatzeko, eta diru asko banatu zuen herrita, ezta? Eta herri gehienek egin zituzten, ikaragarrizko kiroldegik, kulturretxe izugarrik, udaletxeak marmolezkoak, eta zereinen egin zutena zen ondaria berreskuratzen hasi. 1711ko kartzela bat, pribatua zen ermita bat eta eroitaziona eta arte mudejar pixka bat zekana eta garrantzi historikoa zekana konpontzian truke publiko bihurtu zen, eta ermita horren inguruko itxura berreskuratu zian, 19. mendeko zerrategi hidrauliko bat ere berreskuratu zen, orduan, ondariakin preokupatutako taldia zen kulturetxeko hau. 92an pentsatu zen, ondaria ez zala bakarrik etxiak, ermitak, kartzela, holako gauza hondik, ez da, ondaria lurralde osoan sakabanatutako gauza bat zala, ez da. Eta orduan egin zen, herriko gazte guztik liatu, udara batian, eta etxe bialdu fitxak betetzea ikusten zituen ondare etnografikoa edo ikusten zituen gauzai buruzko fitxak egitea. Eta hortikan sortu zen katalogo bat, 2005 piezako katalogo bat. Lurraldian bordatan, etxe ingurutan, baserritan eta sakabanatutazion ondariakin. Baina ez gendun bakarrikan katalogo lortu genituen gauza asko. Eta hau da, nik ustez, ikuspegi poliedrikoa beti lantzen nahi zerainen, ez da? Ez dugu gauza zorrotz bat egiten, baitaren nik toki askotan ikustetena, ez da? Ni euskerako teknikaria naiz, da, nik hau egiten ez, baina hau ez, edo nik kulturakoa naiz, eta nik kirolekoa naiz, ez. Hemen gauza bat egiten denean, biotopuan ikuspegitikan egin behar da, ezta? Bizilean ikuspegitikan, eta kajoik ez dago lurraldi hontan, ezta? Orduan, horrekin lortu gendun ez bakarrik katalogoa, lortu gendun gazte guztik herri osua pasatzia, eta adibidez, toponimia ikastia, nundi noa jote zan biriak ikastia, igual plazan bakarrik ikuste zuten persona bat lotzia baserri batekin, eta baserri join nuntzeon, eta nola iritsiarea, biriak, hau da, gauza asko. Lurraldia guria sentitzia eta gu bertako partaide, ezta. Bueno, geho, katalogu ontatikan, 1992an bertan, erakusketa bat antolatu zen, Diputazioko zaharkinak programan barrenen, eta 15 egunetan 10.000 persona pasazian, erakusgai jarri zian 1000 piezak ikustea. Sailkatu zian piezak, eta 15 egunez frontoian egon zan erakusketa, eta herritarrak egon zian ua zaintzen, gabez, eta egun guztinan egon biertzalako, eta herritarrak harritu intzian, nola guretzako trastezar batzu zian gauzak, edo balore izugarretik etzekenak, urrungo San Juan zurtan lasai asko erretzia zeudenak, nola kanpotikan hainbeste jende etorziteken interesazuna hori ezagutzen, ezta. Eta ez hori bakarrik, baizik eta gainetikan jabetu zian, karo, adibidez meategitako gauzak, ezta? Baserri batian dago kasko bat, beste batian dago karburo bat, beste batian pikatxoi bat, bestean pala bat, eta sakabanatuta inungo baloreik ez dakan gauza batek, elkartze bali maitugu gudanon historia kontatze dugu, ezta? Gure historia eta gure horrekoana eta gure lurraldiana, ezta? Orduan, horrek olako beste klak bat ekarri zuen, ez? Eta orduan, hortikan abitu zen museo iraunkor bat sortzeko proiektua, 1993ko abenduan irikizana. Ja, 20 urte irikizala museua. Museo hontan 350 pieza daude, guk herri museoa deitze deuna, eta herrian historia dira. Herrian saiatu ginen ez bakarrik balore jakin bateko pieza jartzen, baizik eta altzan eta herriko familik gehienetako piezaka neotia. Orduan, museoa ez da erakusgai kontzeptu bat, baizik eta baitare da herritarren gune berezi bat, ezta? Aldare bat izango baliz bezala, ezta? Gure familiko etxe bakoitzeko pieza garrantzitsunak han daude.
Orduan ez da bakarrikan bisitarian ikuspegia, baizik eta sortzailean ikuspegia ere handago, ezta. Eta museoa egunen batian jote bali maziate, lehenengo gauza ikuste zuena sarreran da piezak eman zituen herriko famili guztin izenak. Eta orduan hori museoko parte importantena da. Personak. Bueno, museoak ekarri zuen urrengo saltua. Eta urrengo saltua zein zan, zeinek iriki behar du atia, zeinek bombila kanbiatu behar du funditzen danean, zeinek garbitu behar du. Orduan, planteamentua izan zen, ondarioi izan zitekela movimentu ekonomiko baten sorrera. Eta orduan egin gendun, bi persona jarri zian hor lanian jornada erdia, eta kontuatzeako jende pila bat, bisitari pila bat etortzen hasi zian, batez ere aurrak eskoletatikan, eta gero haiek familia ekartze zuen asteburun. Eta orduan, hau nolabait moldatzeko, planteatu zen batzorde bat sortzia, zerainen posible ote zen etorkizun ekonomiko bat eta zitzeiten hastia. Eta orduan, zerain dikan bere bizi modua zerainen sortzezun jendia batzorde batian bildu zen, udalakin eta kulturetxiakin batea. Zerain proiektua deitzen genion honi, eta irautetik bizitzera deitu genion prozeso bat sortu gendun, ezta? Hau da, irautena izan herri ila inork ezautzezunan abandonatutako bat, bizitzera pasa nahizun, ezta? Eta bizila da, noski, dinamika ekonomikoak ematen du, ezta? Lanak ematen du bizitza, ezta? Orduan, hortikan iritsi ginen, planteatzea, bi sektore lotu behar genitula, bat zala bisitarik gure ondare hori ikustea eta gozatzea etortzen zana, baina baita ere guk horrek paisaia mantendu bihartzigula, ezta? Guk ez gendu nahi lehenengo sektorea bizitzan jendiak hirugarren sektorea pasatzea danak, ezta? Adibidez Pirineotan gertatzen nahi dana, ezta? Lehenengo sektoretik bizitzeanak, guain inor ez dezu ikusiko hartalde bat, behiak, ez dituzue basuak martxan ikusiko, zerrategik itxita daude, eta bar, ezta? Ikusiko txuzue rafting, camping, supermerkatua, agroturismoa, holako gauzak, ezta? Baina, karo, turistak ez du hori ikusi nahi du natura, ezta? Eta natura zeinek zaintzen du, lehenengo sektoriak, ezta? Hau da, hemendikan iristekeak gure paisaia kulturalea, ezta? Paisaia kulturala guretzako garbi dago. Gu bizi dugun lurroi, guk sortu dugu. Hau da, Euskal Herrin ez dakau metro karratu bat ere naturala danik. Berezkoa mantendu danik, primarioa, Indonesian edo Brasilen edo topatu dezakegun bezala. Guk bizi degun hori dena guk egin dugu. Gure amonak, haren amonak, nahi deuna arte jutia dakau, baina guk sortutakoa da, guk bizi degun lurraldi hau dena. Orduan, paisaia kulturala da, ez da paisaia naturala. Orduan, hor klabia da gure kultura. Eta orduan gure kultura hor dago. Gure kulturak diseinatu du, oratu du, moldeatu du paisaia hoi. Erredeu, landatu dugu, inauzi dugu, biriak egin ditugu, ura tokiz muitu dugu. Eta guk sortutakoa da. Eta hori zerainen bakarri dago. Aldameneko herria jote balimagea desberdina da. Aldameneko herria jote balimagea desberdina da. Komunitate bakoitzaren indarra eta etorkizuna hor dago, ezta? Orduan, guretzako klabia da paisaia kultural horren ustiaketan lehenengo sektoria bultzatzen nahi geha, batzorde hortatikan ez dut esan, baina fundazio bat sortu gendun. Fundazio horren izena ez da Exhibition Center edo Culinary edo Physics Center, hemen Donostin bezala, baizik eta guria da zerain dezagun. Orduan, zerain aditza bihurtzen dugu, eta lotzen dugu erein, eragin, egin, ekin, nahi deunakin. Zerain dezagun fundazioa. Eta momentu hau guretzako oso importantia da. 3 oinarri finkatze dira, udala bizitza kalidadia lantzen nahi dana, kulturetxia energia endogenoak eta gizartian trinkotzia lantzen nahi dana, eta fundazioa etorkizun ekonomikoa lantzen nahi dana. Guk hori dana lotzen dugu lurrakin, ikusten dugu lurraldia dela gure aberastasunik handina, gure paisaia kulturalaren klabia,
azkeneko 7 urtetan lur erosketa politika basati bat egiten nahi gea, urtero herriaren 2% erosten nahi gea, laguntza publikoakin eta udalaren aldetikan, eta hor bideratzen nahi gea, batez ere baso autoktono berezik, ez aristi eta pagadik, hori nun nahi dazkau, inkluso monokultiboa iristen nahi gea toki batzutan, pinuakin bezala. Orduan badaude hor landagarek berezik eta etorkizunean balore izugarria emango dilenak, ezta? Biomasan lantzen nahi gea, etorkizunean herrian energia bertatikan sortzeko eta inkluso energia esportatzaile bihurtzeko. Eta era berean lur funtsa bat edo lur banku bat sortu dugu, gorde lurrak deitzen duguna. Etorkizuneko nekazari gazteentzako lurra eskuera euki ahal izateko. Orduan, paisaia kulturalan ikuspegi honek eman digu urrats izugarri bat, ezta? Auzolanetik herrilanera pasagea. Auzolana, oain hain goratuta dagoen hitzoi, ezta? Auzolana benetan beti ezkortasunetikan sortzen da. Auzolana negatibua da. Hau da, baserria errez aigulako egiten dugu auzolana, biderik ez daukagulako egiten dugu auzolana, hartaldia galdu deulako egiten dugu auzolana, eta hori da atzea behi da bizitzia. Eta zerainen egin dana da aurrea behi da jarri. Hemendikan 50 urtea gure produktu turistiko berrik, produktu pedagogiko berrik, gure energia sortzeko basuak diseinatzen nahi. Herria prospektiban behidatzen nahi, etorkizunea. Eta hori da herri lana. Auzolana alde batea utzita. Eta gero ikuspegi kulturala, hau dana ez da posible, ez balima dago parte hartze prozesu izugarri bat, hau da zerainen parte hartze prozesuak azkeneko 30 urtetan ematen nahi da, eta jendia jarraitzen du bilera eta etortzen, herri batzarreta etortzen, ikusten dulako esaten dunak garrantzia dakala eta kasu egiten dala, eta balio dula. Orduan, guretzako kultura ez da txistua jo eta txapela jantzi eta aurreskua dantzatu. Askotan kultura eta kultur teknikarik ohi du, ez da. Eskeneria da kontzertu kantolatzia edo da, ez dakitzen. Kultura da komunitate batek, herri batek bere arazuei irtenbidea bilatzeko dakan gaitasuna. Hoi da benetako kultura. Eta hoi da kultua izatia. Eta gero beste alde batetikan iraunkortasuna, ez da. Iraunkortasuna betiko definizioa jute bali magea, etorkizuneko belaunaldi nahiko baliabide usteko beraien proiektua garatzeko, nik ez nago ados. Horrekin ados daude Repsol eta Iberdrola eta hoik danak, ezta? Guretzako iraunkortasuna da lurralde batek ematen duna lurralde hortan gelditu deila. Hau da, zerainen sortzen da aberastasuna, zerainen gelditu deila. Horretik gu hau dana garatzen egia, herriko enpresa txikikin, familik sortzen dituzten lanpostuekin, eta bar. Eta, politika honekin, azkeneko fundazioa sortu zen 1987, orduan 16 urte damakizkiu lan hontan, eta 34 lanpostu sortu dira herrin. Eta hau izugarria da. Orduan, bukatzeko, paperak pasa izaskit hemen da, guk garbi dakau etorkizuna guk barruti landu behar deula, ez gaude inorren zai, eta kanpotik egiten dian planifikazioik guretzako ere guri ere afektatzen gaituzte, noski, PTSiak eta diputazioak eta Eusko Jaurlaritzak eta esatetuenak, baina kakua da guk eitia, barrutikan eitia. Nahi duena esatia hau ebestiak, baina beti dago egiteko aukera, beti dago tarte bat, beti dago zirrikitu bat. Eta hori zentzu komuna erabiliz noski. Eta hau eginez, ondo pasatzen dugu eta zoriontsuagoa gea. Eskerrik asko. Eskerrik asko Iago bat, nik lortzen dudan paperik bezagabe nire ere neurrian egitea. Ni saiatuko naiz, gogoeta batzuk hemen partekatzen zuekin, behar bada pixka bat saiatuta arnasgunen ikuspegitik edo, eta hirigintza, lurralde antolakuntza, eta gai horri helduta eta bien arteko lotura eginez. Nik uste, eta gaurko jardunaldia da horren froga ez, evidenta dela edo bistakoa, bi gai horiek badutela lotura, lurralde antolakuntzak eta hirigintzak euskararen, gure eguneroko bizitzako arlo askotan daukate eragina, eta hizkuntzan ere bai.
Nik uste hori intuizio bat bazen, orain arte behintzat, eta nik uste gaur egun ere, konstatazioet ere badaukagula horren inguruan. Eragin hori behar bada Euskararen lurralde osoan gertatuko da, baina segurazki modu edo inon baino evidenteago arnasgunetan, herri euskaldun gisa edo kalifikatzen dituen horietan. Ondorio horiek die ondorio errealak, die ondorio zehatzak eta praktikoak, eta badakite Koldok esan du lago izen, etxegintza eta euskara ez ditugula erabat behar badalotu behar, baina ni lehendabiziko adibidea hortik tiratuta ekarriko dut ez. Eta da, herri esan dezagun txiki eta euskaldun baten etxe bizitza irekitzen baditugu, horrek euskararengan eragin ez behar du, etxe horiek betetzen baldin badira, kanpotik etorritako herritar erdaldunekin, ondorioa bistakoa da ez, euskararen dentsitatea jaitsiko da, euskararen erabilera ere bai, harreman sareak aldatzen delako eta badakigulako nahikoa dela erdaldun bat, harreman sare euskaldun konplexu egitako baten, segulako eragin ezteteko eta gura ere erdalduna neurraten bihurtzeko. Orduan, hori datu objektibo bada, nik uste ezagutzen duguna, ez da nahi eta ez zola gertatu behar, baina hori ere gertatzen da, eta nik uste garrantzitsua dela horren kontzientzia izatea, eta uste dute gaur egun badaukagula ez. Egia da, euskararengan eragiten dute faktore politiko, kultural, ekonomiko eta askok, baina eta askotan kalterako, baina horrek ez du beti eta nahi eta ez eta definizioz hola izan behar. Horrekin esan edut, hirigintza eta lurralde antolakuntza izan daitekeela euskara atzeraraziko duen faktore bat, baina izan daiteke baita ere faktore neutro bat, edo behar bada izan liteke baita ere, zergatik ez, bertoko kulturaren da hizkuntzaren garapena lagunduko duen faktore bat. Edo gutxienez, euskara normalizatzeko egiten ari garen ahalegin batekin koherentea edo bateragarria izango den faktore bat ez. Hori, azkenean, hirigintza edo lurralde antolakuntzaren ereduak erabakiko du. Honekin esan edo dana hori da ez, dela nahi eta ez definizioz kalterako izan behar. Askotan hola gertatu da, baina bestela ere izan liteke ez. Nik uste izan dula, hirigintza eredu jakin bat, nik gutxi dakit hortaz, baina nik uste herritar arruntak gutxienez pertzepzio hori badaukala ez. Eredu bat, ekarri duena, etxe asko eraikitzea, adibidez, eta herriak haztea, eta modu, nahiko inkontrolatuan behar bada. Hori ez da beti berdin gertatu, eredu horren barruan behar bada egon zima intensitate, eta ritmo eta igual tankera ezberdinak ere bai, baina nik esango nuke, asko jakin gabere, ezagorri komun bat badagola, hirigintza eredu horren barruan, eta da, hizkuntzaren gaia ez dela kontuan izan. Orduan, ingurumen inpaktua neurtu izan den bezala, pentsatzen dut hori egiten dela, eta uste dut okerrez banago legez ere egin beharra dagoela, adibidez, herri bat azteko garaien etxe egin izan, inpaktu soziolinguistikoa egingo duen txostenik ez dut uste inon eskatu denik, eta ez dut uste hori egin denik. Orduan, hori aplikatzen zaio nik uste oraingo eredu honi, azkeneko hori eta bat mendeko honi, baina behar bada lehen ere ezautu ditu beste garai bateko esperientzia batzuk ere, eta orduan ere berdin ez da. Inork ez zuen gogoan izaten, etxe bizitzak eraikitzeko garaian edo herri baten planifikazio egiteko garaian, hizkuntzaren alor hori edo, behar bada batek izango zuen kontuan, baina ez dut uste hor araugintzarik behintzat ez da egon, eta behar bada lan hildo politika bat, ez da ere ez. Hemen Euskal Herrian, badaukagu nik uste hizkuntzaren inguruko eztabaida sozial eta konstante bat, ez? Gaia hor dago, garrantzitsua da, nabarmena da. Euskara lotu dugu publizitateakin, lotu dugu Euskara eta Eliza, Euskara eta Kirola, Euskara eta Dabideak, Euskara eta dena, eta behar bada Euskara eta lurralde antolakuntza eta Euskara eta erigintza, uste dut ezetz. Oin dela 20 urte egin zen UEMaren jardunaldi bat lizartzen, da goratzen naiz orduan txosten bat bazegoen, hirigintzaren ingurukoa, baina geroztik ez dut uste iriki denik olako lan hildo bat ez, orduan, beste guztiakin lotu bai, horrekin berriz ez, eta nik uste dut hemen kasualitatez gauza gutxi gertatzen dela, orduan pentsatu beharko du zein dien arrazoiak, gai honien beste denboran, ez heltzeko ez, nik ezagitzen dien arrazoi guztioiek, batzuko gurritu zaizkit, eta esango ditut zein dien ez. Bat izan diteke, gai honekin kontzienten izan liteken sektorea, euskalgintza alegia, behar bada horko jendearentzako lurralde antolakuntza hirigintza eta da gai bat, urruna, oso lehorra, edo arrotza, guretzako behar bada jarduteko zaile, edo teknikoa ez, horrek behar bada ere sortu momentu batean, holako pereza bat heltzeko ere ez, hirigintza, lurralde antolakuntza hori guretzako zer da, handagoen, hori izan diteke bat ez.
Beste bat, behar bada, ez duela izan datu argi edo esanguratsurik lehen esan dudan, ez? Behar bada intuzio bat bai, osea, honek badu lotura gure gaiakin, ez? Baina behar bada, azterketa batez, erakutsiko diguna edo behar bada, intuizioa evidentziaren lurralde horretara eramango lukena, ez? Fiskat erakusteko, ez esaten uste dugun hori, benetan gertatzen ari da, datu guzti hauek baduzkagulako ez orrun, karo. Nik uste informazio guzti hori zehatza eta argia, beharrezko izango litzake gaiaren garrantzia barneratzeko, ze, karo, tamaina ez badio gartzen da garrantzirik emanez, bestelaren nahiko lan baduzkagu euskararen kontu honekin ez orrun. Nik uste hau ere ekarri behar baldin badu gure egitekoen artera, gutxienez beharko genuke, hoize, datu zehatzak eta hau argumentatzeko informazio asko xeagoa ez. Beste arrazoi bat iruditzen zait dela, pixka bat kontzientzia izan da ere edo pentsatuta gai hau garrantzitsua dela, behar bada nolaiteko erreparoa edo konfiantza falta, proposamen batzuk, batez ere proposamen ausarta baldin badira egiteko ez. Pentsatuta, nik honen inguruan zerbait esaten baldin badut eta ausartzen baldin banaiz, ezagize proposatzen ulertuko ote da, eta onartuko ote da, ulertu behar badai, onartu ez dakit, eta hori ez bakarrik erakunde publikoen aldetik, behar bada herritarren aldetik ere, nola egiteko, esan guten hau, zuraski astakari bat irudituko zaio hola modu sinplagoan edo kolokialagoan esan da. Horren usteot hori ere izan dela. Zerbait proposatuta esan martzela bai, baina, holako beldur moduko bat, ez? Gero beste bat, planteatuko balitz gai honetan hizkuntza irizpideak ere sarri behar direla, zurazki egin genezake talka, zenbait jarduerekin, etxegintza, berriz pixkat gaia ekarrita ez, edo etxegintzak behar bada izan duen erritmo edo intentsitate horrekin ez. Ekarriko lukelako, behar da planteatza izu, hau pixkat geldituin behar da, edo gutxienez beste erritmo batean egin ez. Eta badakigu, egon dela azken aldi honetan, holako erritmo frenetiko baten egiteko bulkada hori ez, etxegintza, eta guazaintzera, eta auzo berriak, eta herriak handitu, eta hazi, eta hor planteatu ezkero, hizkuntza irizpidea sartu behar bada, ekarriko luke horrek, hemen freno jarri behar da, holako zerbait esan beharra ez, eta talka egingo nuke behar bada, interes edo korronte ekonomiko edo politiko edo zea batzukin ez. Horren ikuste hori ere egon dela, eta nolaiteko konbentzimendu falta, kontzientziatuta egon liteken sektore horren aldetik, hori planteatzeko ez. Eta gero beste arrazoi bat izan liteke, behar bada ez dugula izan, lurraldean antolakuntza eta ere egintza planteatzeko garaian, hizkuntza minorizatuen gako hori kontuan izango zuen eredu teoriko edo praktiko hurbilik. Zurazki egon badaude, arratsaldean hortaz hitz egin behar dela eta zeo zer ikasiko dugu, baina behar bada horre gabiltzan Euskalintzan edo udaletan edo ez du ezagutzen konkretu zer egin izan den beste toki batzutan, arazo hori nolabaiteko irtenbidea emateko. Bai plantatuko nuke, nik uste hemen kontzientziatu beharra dagoela gehiago, hontan nolabaiteko implikazioa izan dezaketen sektore guztietan, zerbait irizpide batzuk edo gutxien zerbait plantatu behar dela. Eta uste dut hori egin ditekela, motibatu diteke jendea, esan ez bitu ze kaltegarria den egin den guzti hau, edo behar bada motibatu diteke jendea, esan ez bitu. Zerbait egiten hasi direnek, lortu dituzte ere emaitza batzuk, eta alderdi positibotik ere ez dadia dena ze izan baizik, eta erakutsi zerbaitetan saiatu direnek, lortu dute nola egiteko emaitza ez. Oain pixata arnazgun eta zepare bat hitz esateko, arnazgun deitzen ditugun horiek, arnazguneak ez dira bakarrik herri euskaldunak, hori baino definizio zabalagoa da, baina herri euskaldunak ere badira, eta gainera multzo importante bat ez. Euskararen dentsitateak egiten ditu herri euskaldunak arnazgune, torrun dentsitate horretan gertatzen den aldaketa batek noski, ekarriko du euskalduntasun horretan ere aldaketa ez, batez ere okerrerako baldin bada noski. Arnazguneak ere ez dira realitate estatikoa bat, ez, hor dauzkagu eta horren godia egun urte barru, ez, horre ere gauzak aldatzen dira, toki guztietan bezala, eta izan diteke onerako, edo izan diteke txarrerako. Eta hor badaude, lurraldearen ikuspegitik eta irigintzen ikuspegitik, gauz batzuk eragina izan dezaketenak, abiederondiko trenaren azpiegitura, edo merkataritzagune erraldoiak egitea, edo irigintza sekapanatua, edo beste batzuk horre guztiak aldatu dezake eta aldatzen du batzutan arnazgun horien errealitatea ez. Gertatzen ari da batzutan, herri euskaldun horiek bihurtzen diela hiri handi batzuen nolaiteko luzapena ez. Komunikabideak hobetu die, errepideak eta bar, irigintzare zabaldu da, eta askotan gertatzen da, erreza jatzen dela herri euskaldun hortan bizi den pertsona,
hirigune erdaldunetara, aisialdirako, lanerako, erosketak egiteko, eta horren herri euskaldunetan bizitzea bihurtu diteke, eta nik horri ez dioten txarrik ikusten, baina bihurtu diteke, aukera eskaintza erakargarri bat, baina hori gertatu diteke ere, fenomeno, esan dezagun, inkontrolatu batez, gauzak aldatzen dizkiguna ez, orduan, gertatzen ari da, toki batzutan, herri euskaldun hori dela, azkenean, herri erdaldun handi horren kasi, auzo moduko batez. Ez da beti hori gertatzen ari, eta hori ere egia da, arnasgune guztiak ez daude ere posizio berean, ez? Batzuk daude, justo gune handi erdaldun baten ondoan, bertan, eta beste batzuk berriz, esan dezagun, geografikoki ere, babestuago, urrutiago, eta errealitateak ezberdina dira. Nik uste, komeni dela ere, igual gauzak ikerketa zehatzik ez daukagu behar bada, baina datu batzuk, gauz konkretuak ere esatea, eta bat soziolinguistika aldizkarian, 2012ko laugarren zenbakian, hor badago Xabier Bengotxeak egindako azterketa bat, eta berak Gipuzkoako 12 herri euskaldun hartu zituen, errealitate hori aztertu zuen, eta berak atea zuen ondorio bat, eta intzun korrelazio bat oso garbia bi gauzen artean, ez? Alde batetik, 2001 urtetik aurrera, etxegintzak eta izan zuen edakuntza hori zen datu bat, herri horietan guztietan, etxea bizitzak egin ziren, herriak hasi egin ziren, hori zen alde bateko datua, eta bestea, eta horrekin iten zuen korrelazioa, epe berean euskaldunen dentsitatea itxi zen, etxeko euskararen erabilera itxi zen, eta ama hizkuntza euskara zuten herritarren portzentaiera itxi zen. Eta berak hor bentsat oso garbi planteatzen du, korrelazio hori oso garbia dela. Hor ikusten da ez, herriak hasi eta hola gertatzen baina, etxe bizitzak egin ziren, euskaldunekin noski bete zitezken, baina ez ziren nola bete. Bete ziren, kanpotik etorritako erdaldunekin. Orduan, hori da gertatu den errealitate bat, eta horrek irakurketa asko behar bada izan ditzake, baina gutxienez datu objektiboa bada. Badaude beste errealitate batzuk igual ezain evidenteak ez, baina aisialdia berare, herri euskaldun baten egin beharren, gertatu diteke eta hori gertatzen da. Superfizia handi horietan izaten dira zinea, izaten dira bolerak, izaten dira txiki park, ez dakiz zer, eta nik neronek ikusia da, larun bat arratsalde baten eguerdi txarra baldin bado neguan, lehitzetik hurbilera joan, eta lehitzar desente ikusten da, bere umeekin atxalde pasanan, horren aisialdia herrian bertan egin beharrean, azkenean egiten dugu, superfizia handi baten, usurbil tira, oraindik euskara horre aitzen da, baina, Iruñeko Itaroa edo Morera joan ezkero, dena erdararen mundua ez dago besterik, eta horren aisialdia garai baten barbada herrian egiten zena, beste toki batera lekuz aldatu da, eta ura erdaldunagoa da. Gauz horiek hor badaude, ez dut uste daukagunik, azterketa oso zehatza, hori guztia erakusten diguna, ez, ikusi dugu, zer detaile bat hemen, bestean, nik uste hori beharko genukela gai honi ere heltzeko, ez, norbait, jarri dadila, informazio guzti hori xehetzen, eta gero paperera ekartzen. Nik uste politika bat izan da, herri euskaldunetan etxe bizitzak eraikitzeko, uste dut krisia dela eta ez dela hori ere neurria dementzak gelditu da, baina izan da, herriak bizirik mantentzeko, baina ez, nahi eta ez, gutxienez esplizituki eta kontzienteki, herriak euskaraz bizirik mantentzeko aztelako gauz bera. Horren nik uste idea hori ez, herriak bizirik mantendu barituko oso garbi izan da toki askotan, baina horri euskaraz eranztea askotan ahaztu gintzegu ez. Xabier Bengotxeak esaten zuen hori, Eusko Jaurlaritzaren dokumentu batean ere, inkesta soziolinguistikoaren inguruko argitalpenean, hor ere esaten da gauz bera. Laugarren gune soziolinguistikoan, alegia oso herri euskaldunak diene horietan, euskararen erabilerak behera egin du, 7,5 puntu 91tik ona, eta beherakada horren atzean, azken urteotan, hirigune erdaldunagoetatik gune euskaldunetara bizitzera joan direnen hizkuntza ezaugarria daude. Horren, nik uste datu hori hor dago, eta jakin beharreko gauza da ez. Noski, hirigintza eredu batetaz ari gara, baina beste batzuk ere badaude, eta orain txentzun dugu hemen Jagobaren azalpena, beste ikuspegi bat ere eman dakioke lan guzti horri edo lurralde antolakuntzari eta hirigintzari, eta nik uste gutxienez hori jakitea ez dela txarra. Horren, oin ikarri nahi dut idea batzuk pixkate gogoetarako, lehendabizikoa da, hoxe ez, lehen esan dudan eredu desegoki batek euskararengan eredu eragin negatibo izan dezake, baina berdin, bertakotasunetik edo bertako kulturaren garapenetik lantzeak ere euskararen garapenerako ondorio positibo bat izan dezake. Horregatik, izan dut, irakurketa ez dela nahita ez. Ez, etxegintza euskarantza txarra da, behar bada bai, edo behar bada ez, definizioz ez, horren nik uste eredu horien bila, jamarko genukela.
Teknikoki egingarria den hori, behar bada, eta hitziten ari naiz, hizkuntza irizpideak gai honetan sartzeaz, hori uste teknikoki egingarria dela, baina politikoki eta sozialki ere egingarri izan dadin lortu beharko genuke. Eta hor uste dut berde xamarre gaudela. Gutxitan okurritzen zaigu, lehen esan dudana ez, pentsatzea hirigintza plan baten horretik, inpakto soziolinguistikoaren inguruko txostena eskatu behar duela. Uste dut oraindik ez duela egiten, hori noski delikatua izan diteke, zekaro horrek ondorio batzuk ekarriko lituzke, eta horren delikatua da, dudik ez dena, baina euskararen egoera ere nahiko delikatua da, eta horren, bueno, nik uste delikatuaren ze horretan, bi aldetara ere begiratu behar dela, ezta. Neurria plantatzeko garaian, bueno, batzutan ematen du hoxe ez, hizkuntza ekologiaren paradigma hori egon beharko litzatekeela, gizarte osoan, erabat errotuta, gu holako gauzak planteatzen hasteko ez. Eta behar bada bai, dudik izena, komuniko litzake, jendea oso kontzientzatuta egotea, erakunde publikoetan, herritarrak ere bai, gero gu beste proposamen batzuekin joan alizateko ez, baina behar bada pentsatzen dut beste gai batzutan da igun umenean edo, ez dakit beti itxoin behar den herritarren ehuneko kontziente izateko, behar bada neurri batzuk hartzeko, ezta? Horren behar bada, gai honetan ere, ez dakit behar bada ez du, itxoin behar denak hizkuntza psikologiaren militantea izan arte, gauz batzuk planteatzen hasteko. Orduan, uste dut hemen, askotan gertatzen zaigun bezala, momenturen baten iritsi beharko dula gauza konkretuak esatera, askotan, hitz egin da teorizazioak egiten ditugu, gero iristen da, zehazteko garaia ez. Orduan, irigintzan adiez, neurri batzuk hartu litezken oskitan, norbait iguala hartu liteke esaten, herri euskaldun honetan egin ditzagun ehun etxe bizitza, baina etxe bizitza zei abetzeko, baldintza bat izango da, euskara jakitea, euskararen ezagutza egiaztatzea. Hori norbaitek planteatu dezake, edo baldintza zaldin bada, gutxienez baloratzea, gero norbaita esaten hasiko da, baina zeinek titularrak, edo bizitzera etorriko diren guztiak, eta gero bai honek izen eman, beste batzuk etorriko die, pikareska, hori guztia hola da, baina behar bada, holako gauzak noiz planteatu ditezke. Edo hori ez bada gutxienez esan, edo zeinek erosi ezala etxea, baina gutxienez epe bat jarriko dugu euskara ikasteko. Edo hori ez baldin bada, igual etortzen direnei gutxienez, askotan etorkinekin izaten da programa bat ez da, eta Ekuadorrekoei eta Portugaleko eta esplikatzen zaie, gure herrietan euskara daukagu, baina Donostitik Uriñutik etortzen denari ez, zergatik ez, behar bada, etxe bizitza hori eta zabetzen direnei ere hori esplikatu behar zaie. Edo behar bada, erabaki egiteke herri baten ez eta bitu, guk ezin dugu noski baldintzari jarri etxe bizitza bat ez jabetzeko, baina erabaki ezakegu ez du auzo berri bat egingo. Zergatik, ekarriko izki onura batzuk, baina galera ekarriko digu berria erdaldun dugu odolako, ezin duelako bermatu, etorriko diren horiek euskaldunak izango direna orduan. Erabaki egiteke, etxe bizitzarik ez egitea. Ez esaten ari hori izatu behar denik, baina uste dute planteatu ditezkela, edo behar bada lehen batek esan du, igual arnasunetara bizitzea tortzea, motivazio bat izan daitekeen horrentetzako, etxe bizitza aldatzeko, herri euskaldu mantera bizitzera. Eta igual promotorek egiten dituzten kanpainetan, ez dakit inoiz aipatzen duten euskararen kontu hori, behar bada marketing politika bat behar da hortarako ere ez, orduan gauza hauek guztiak planteatu dituzke. Nik atzo Litzeko irratian egindako saio baten, botan dituen hauek, eta kasi seguranago, temat etorriko zaitela esatea, hotel, baina nora ez. Hori, baina, nik uste gutxienen norbaitek bota barko ditula proposamen gero beste kontu bada gaur egun, horrek helduleko jorikote daukan, behar da zurazki ez du nik kontrolatzen, baina uste dute ez. Gero beste kontu bat esan nire zen, erabaki okerrek ez dutela nahita ez konponezinak izan behar, gertatu diteke urbanizazio politika batek ekarri dula erdaldun asko tortzea, eta gero hori behar da konpondu diteke, euskaldun horien seme-alabak euskaldun duz eskolaren bitartez, euskaltegiek euskaldun duko besteak, jarrera hon balanduko du, hori gertatu diteke, eta nik uste lehen ziortzak hortik zehozar ere ipatu dula gauza batzuk hobetu ditezkela ez, baina uste dut politika merkeagoa eta eraginkorragoa dela, bizkata horretiaz jokatzea ez da. Askotan esaten da, langile erdaldun bat kontratatu beharren, eta gero ez da izen badiru gastatu gure euskalduntzen, praktikoagoa dela euskalduna kontratatu, eta hortik aurrera kitxo ez. Behar bada honekin berdin ez, erresagoa izango litzake herri baten populazioa euskalduna mantentzea, eta ez herri erdaldun du, eta gero berriz euskaldun du, eta holako zeatan sartzea ez da.
Gero, bueno, nik uste komeni zegula, gure artean kontzeptu batzuk edo konpartitzea, horre zerainen eta paisaia kulturala, eta badituzte olako zea batzuk, ondoko ingurukoak ezagutzen ez ditugunak, eta uste dut hori ere ezagutu beharko nukela. Uste dut lurraldearen antolakuntzan eta erigintzan, bertakotasunak eta bertakoen interesak ere rol garrantzitsua behar dutela, bertako ikuspegi behar bada baita ere ondokoena, ze, egia da, eta lehen uste dut hemen aipatu dela ez, ondokoak zer egiten duen guri ere eragingo digo, eta ondoko herrian eregitzen baldin bada, ez dakiz superfizik aragarria, gure herritarrak ara jengo dira, eta hori guztia hor dago. Uste dute herri guzti behar dutela ikuspegi eta proiektu estrategiko bat, eta hor tartean sartuko litzateke lurraldearen antolakuntza, hirigintza eta hizkuntza eta beste zera guztiak ere bai. Prozesu, parte hartzaileaz lehen ere goizen hitz egin da, eta nik uste hori ere nahiko gauza barneratua dela ez da, baina herrietan batzutan egiten dira olako hirigintza dela edo beste gai batzuk, parte hartze prozesu batzuk antolatzen dira, eta nik uste hori dela momentua eta gunea, herritarrak, pixka batek gai hori ere atzatzeko, herritarrak edo edozeinek ez planteatzeko gaizue. Pentsatu barralin badugu gure hurrengo 20 urtetan herriak nola zi behar duen eta nola garatu behar duen eta zer nahi dugun, oroitu gaitezen euskara ere hor daukagula, eta beste gai guztiek eta erabaki guztiek horrekin lotura ere badutela. Noski, idea ez da arnasguneak bihurtzea burbuila bat, itxi, isolatu eta honea ez dela zaila inor etorri ez. Gauzak, gizartea eta bizimodu uste dut ez datorrela hortik, ez da hori izango, etorriko dena, baina arnasgune horien irekidura ez bada ongi planteatzen, ondorio batzuk ere kaltegarriak izan ditezke horren ikuste, herri horien garapena eta lurralde antolakuntza eta ezin dela itxuan egin, eta gutxinez, hizkuntzaren irizpide hori horre txertatu behar dela. Epeak ere kontuan izan litezke, herri batek erabaki ze, guk herria hasi beharra daukagu, baina hori egin modu programatu batean, kontrolatu batean, epeak ere, ehun etxe bizitza egin barraitu ez ditu egin behar 6 batetan, izan daiteke zerbait, eta zenbat eta kontrolatu egon denbora hori, gero eta erresago izango da, okerrik ikusi ezkero, neurri zuzentzaileak ere sartzea. Uste dut arnasgunetan elkarren berri izan behar dula, ordoko guema horretarako bitarteko egokia ez da, eta idea, kontzeptuak, ikuspegiak, datuak eta ekintzazeak eta horiek guztiak trukatu behar ditugula. Lehen esan duan hori berriz ere botako nuke galdera ez, marketingen konturtan euskara non dagoen, ez da, hori planteatzen den garaian eta promotoretan, da zetan berzatzen ez, zeinek sartzen du hori hizkuntzaren aldagaia uste dut, igual okernagotan norbaitek zuzenduko hori, baina ez dut uste denik hor planteatzen den gaietako bat. Uste dut oso interesgarria izango litzakela hemen esaten ari garen guzti hori, bihurtzea datu zehatz eta erreala, guk denok hobeki jakiteko, ezagutzen dugun hori, baina pertzepzioa den hori bihurtu dela ikerketa xe bat, ez dakit, nik mintzadak idala olakorik ez dago, eta gero bukatzeko uste dut komeniko litzakela balizko neurri batzuen planteatu genitzakeen neurri ausartoien bideragarritasun juridikoa hori ere aztertzea ez, beste toki batzutan zer egin duten, eta hemen ere olakorik egin ote liteken, edo ezin bada egin, zein izan marko litzaken, egin barreko urratsa horiek ere posible izateko. Eta hola, meterrai eta bezala indun nire kezpena, horrekin bukatu dut, eta, printzipioz gure interbentzioa bukatu dut, eta hoen da txanda, pixkatzuek hitzartzeko, zerri galdetu, edo zerbait esateko. Ordubik eta laurrenetan bukatu bartzun printzipioz, baina, pixkatetxe dena ondoren berandu gazi gara, horren, gutxinez, 10-15 bat minutu edo, zerbait esan edo galdetzeko. Bai, orain komentatu duzunakin eta lehen goizean gogoz geratu nahi zaiteko Natxo hori batez ere, planteatzen ari da etengabe eta oso interesgarra iruditzen zait, hemen agertuen guztia eta noski eman beharreko urratsa dira, irizpideak txertatu, horrelakoetan ere hizkuntza irizpideak beharrezkoak. Baina ni beste kontzeptu bat dago, eta batez ere Busturaldekoa dago, eta hor badira babes eredu batzuk. Adibidez, Busturi biosferaren erreserba baten barruan dago, badaude parke nazionalak, badaude biotopo babestuak, eskumen ezberdinak dituzten instituzio ezberdinek ematen dituzten babes tipoak dira, ezta? Orduan, ez dakit, eta gero arratsaldean
Finlandiatik eta etorreko dira, igual eurei ere planteatu batzaile, plantea daiteken, eta gainera badakit hemen UNESCO-ko jendea ere badagola, plantea daiteken horrelako bestelako babes tipo bat, hori, ez, biosfera bera, edo bioaniztasuna babesteko egiten diren modukoa, kulturaniztasuna eta hizkuntza-aniztasuna babesteko moduko babes tipo batzuk. Ez dakit, ulertu zaidan, Norbaitek badaki erantzuten edo nik uste dut, bueno, norbaitek esango du, plantatu itekela nire ustez, edo zen gauza, hor pentsatzen dute, teknikoki bai, seguro, eta horretik esaten nulen ez. Beste gauz bada guk erredaktatu genezaken edo dakitenek erredaktatu lezaketen testu hori gero gizarte jakin batean plantatu barrenez, nire ustez zailtasuna izatekotan hor dago. Horri beharko luke, ulertu eta onartu beharko litzateke, eta horren nik uste lana hor dagoela, ez esateko, besteera iritsi gara, ulertzera ingurumenak babesa behar dula, eta neurri konkretu batzuk, behar beda debeku batzuk ekartzen zuztenak, dola gauzak, eta behar bada iritsi beharko nuke ulertzera, hizkuntzaren egoerak ere hori eskatzen digula. Horren nik uste, planteatu ikela zalantzari gabe pentsatzen dut teknikoki, gaur egungo legediakin segura aski ez, hori jakingo du Natxok edo. Baina, legeak ere aldatu dituzke, baina legeak aldatzearekin batera aldatu beharko litzateke, gure askoren jarrera, eta behar bada, sozialki eta politikoki hori desente landu beharko litzateke, nire ustez. Niri tokatzen zait, uste dut. Pixka bat azken galderaren hildotik, ni proposatzera, edo galdetzera, ausartuko naiz, ingurune faktoriak dela eta eremu babestua daren moduan, kultur ondareak izendatuta eta mailak dare, babes maila daren kultur ondare historiko-artistikoan, zergatik ez hizkuntza eremu babestuak. Eta zeini dagokio babes hori emotia. Hori da nire galdera eta Natxok erantzuteko imaginatzen dut. Eta beste aldetik, David, aipatu duzu biztanle kopurua, handitzia, hiztunen kopurua handitzia edo gutxitziak izan dezakeen eragina. Baina ez da kopurua soilik. Auzo berri batian etortzen direnak bakarrik loitxera etortzen badira, ze hizkuntzatan loitzen duten, guri 5. Hizkuntzan erabileran ez du eraginik izango. Kontua da, hizkuntzarekin batera hirigintza esku hartziak askotan dauzkatela koste sozial handiak. Eta herriaren kohesioan eta herriaren nortasunian eragina izaten dute. Eta azkena, hiztunen kopurua handia baldin bada, zuk ondo esan moduan, denbora dagoela hor jokatzeko. Natxok erantzun baron, ez laurratuko naiz, ni konforme nago, ez da bakarrik kopuru kontua, gero egia da, tortzen dinoik, esaten da, lo egitera besterik ez, baina, nik uste horien eragina hori baino gehiore badela, ez da bakarrik etorri, sartzen dira bere ziortan, lo egiten dute, ez, nik uste horrek badula gero gehiago gutxiago, herriko bizitzan, eta kontu hori da, erdaldun bakar batek daukan gaitasuna, ingurua bera ere, eta harreman sare bat erdaldutzeko, baina, hala ere, zure irakurketarekin ez dakit non zauden, baina, konforme nago. Davidek aipatu duen bezala gauza delikatuak dira, ezta? Euskara babesteko eremu bat edo arau bat onartzerak orduan babesteko edo igual regimen juridikoa arau ezberdinak onartzeko zurtzia handiaz jokatu behar da. Zergatik, nolabait esan da diskriminazioa sor litekeelako, ezta? Kasu batzutan dinot, eta gero, diskriminazioa saiesteko ere, irizpide batzuk, pisuzko irizpideak ere, eman behar dira. Administrazioak edo legegileak ere, pisuzko arrazoiak, arrazoi bortitzak, eman behar ditu, ez diskriminazioa, eta zehozer babesteko, hau da, zehozeri
arau ezberdinak emateko, arau ezberdinak onartzeko, egoera berezi bati erantzuna emateko. Eta gau, zuhurtzi handiaz jokatu behar bada ere, administrazioak hori gertatzen da babestutako eremuetan, ez da, lehenik eta behin administrazioak, administrazioak ikerlan batzuk egin behar ditu, ikerketak, adituen iritzia jaso behar ditu, babestutako eremua finkatzeko eta mugatzeko. Eta horren ondoren, babestutako eremuek arau bereziak izango ditu. Noski, babestutako eremu horietan, adibidez, etxebizitzak ezin dira eraiki. Bueno, salbuespenak ere ezagutzen ditugu. Busturialdean, adibidez. Adibidez. Zuzenbideak ere salbuespenak dauzka, ezta? Baina dinot, orokorrean arrazoiak, proportzionaltasun printzipioa ere aplikatu behar da, eta arrazoiek ere interes guztiak kontuan hartu behar dituzte. Hau da, euskararen interesak, baina batez ere kontuan hartu behar dugu jabeen interesak. Eta interes hoien neurketa, oreka ere, bilatu behar du administrazioak zein legegileak. Eta hori egiteko errepikatzen dizuet. Kautela edota zuhurtzi handiz jokatu behar du administrazioak edo jokatu behar dute botere publikoek. Uste dut bi hitz daudela eskatuta, orduan beste norbaitek nahi baldin badu behar bada orain eskatuta, bestela bi hitz horiekin ja itxiko du gaurko eguerdiko saioa. Kaixo, bai. Ez behitunik, aipatu nahiko nukena da beste bat, ne ustez oso garrantzitsuk izango liakela arnasgunientzako edo euskera nagusidan herrientzako diskriminazio positiboko neurrik bultzatzea. Adibidez, nik ikusteetena da, behin da berriz aipatu da, igual herri batian, ehun etxe bizitza behar diala, edo, eta horri igual aztertu beharko litzaka, benetan biharra ikusten dalako dan, ala nahi dalako, edo dan igual egoera korta bultzatu dulako, igual ratio kontungatik, zerbitzu batzuk lortzeko, azkenian parekatu iten dia herri guztiko, biztanle kopuru eozin dalaike, batzutan zerbitzu batzuk lortzeko eskatzen da minimo bat, adibidez, euskaltegin talde bat sortzeko, igual minimoa 8 laguneko ratilua. Eta herri txiki batien hori ezinezkoa da, igual neurri zuzentzaile importante bat izango zen kanpotar dexente etorri bada edo erdaldun dexente etorri bada herri batea, baina 8 iritsi ezin bada, taldi ezin da sortu. Eta orduan, horri igual ondo egongo litzakela, administrazioen arteko elkarlana eta pixkat koordinazioa zehatu alizateko, nola alako babesa edo diskriminazio positibo emateko herri hoiri, herri txikiri batez ere. Orain arte, arnasgunei edo udalerri euskaldunei babesa eman nahi izan zaie ikuspegi juridikotik, bere momentuan euskararen legean onartu zen 8.3 artikuluaren oinarrian. Nolabait, euskararen legeak bazeukan artikulu bat baimentzen zuela eta aurreikusten zuela euskara bereziki edo euskara nagusi izango zuten zenbait udalerri edo izango zirela. Konstituzio auzitegiak artikulu hura konstituzioz kontrakotzat jo zuen. Hemen jardunaldi hauetan planteatzen ari dena niretzako da paradigma aldaketa bat. Nolabait, nola aurre egin arnasguneak nola babestu eta nolabait hemen planteatzen ari dena da lurralde antolakuntzaren eta hirigintzaren ikuspegitik horri nola heldu. Ez hori paradigma aldaketa bat da eta iruditzen zait hor bai ikerketarako zein praktikarako bide oparoa dagoela. Galdetu da, nolabait, natur babestuen teknikak baliatu daitezke. Nik uste dut, momentu honetan, dauden esperientziak,
goizeko zeak agertu digutenez, bueno, ez dago bat ere landuta, ez? Nolabait lurralde antolakuntzak ez dio horri heldu beharrezkoa den moduan. Baina Urdaibaiko biosferako prug edo horretan erreglamentuan okerrezpanago bai agertzen da zerbait, nolabait hizkuntza, berezko hizkuntza eta nolabait ikuspegi kulturaletik abiatuta. Nik uste dut hor arautzeko aukera bai agertzen dira. Ez ikuspegi juridikotik iruditzen zait, hor gauza asko baztertzekoak ditugula, Davidek hainbat etxeko lan jarri dizkigu eta horretan jarriko gara, baina egia da nolabait ikuspegi juridikotik hor arazo batzuk bai sortuko diela, ez bereziki edo arazo egitatik bat izango da, batasun Europarrean dagoen zirkulazio askea, ez nolabait ia horrek noraino mugatzen gaitun edo ez. Iruditzen zait juridikoki ere badagoela, nolabait horri aurre egiterik, iruditzen zait euskararen eta hizkuntza gutxituen babesa erabat justifikatua dela, neurriak, proposatzen dien neurriak proportzio baten barruan sartu beharko liatekela eta benetan arrazoizkoak izan beharko liatekela. Nik uste parametro horiek gauza izango litzateke, horiek aztertzea, horiek lantzea eta iruditzen zait nolabait bide oparoa dagoela edo bide bat zabaltzen digula lurralde antolakuntza nolabait erronka honi heltzeko. Bueno, azkeneko hitza eskatuta zoan, Aitziberrek lehen eskatu du, Han. Bueno, kontua da bintzat neustez azken finin lehentasun kontua dela, ez? Hemen interesen gatazka batin topatuko gabetire, gauza askokin gertatzen da, aurten gertatu zaigu guri Oiartzunen aurrek proposatu dute parke batin errekarako bidia itxia eta gatazka da Europako bisoia, lehen aipatu den Europako bisoi horrentzako errekarako bidia zabaltzia traba dela, ez? Orduan da azkenin zein da lehentasuna, Europako bisoia edo herriko aurrek errekaz disfrutatu alizatia. Gauza bera gertatuko da hizkuntza kontutan. Netzako gaur eta bihar egiten nahi gana da izugarrizko mugarria jartzen nahi ga, eta da arlo diferentetako jendia, hau da teknikari, arkitektu, arduradun politiko, denak, behintzat hausnarketa hontan hastia, eta esan den bezala, lege babesa momentuz zaila izango da, Urkijo jauna hor izango dugu Bizkarrin zaintzen, binon urratsak eman daitezke, eta urratsoik emateko azken finin ausardia berda, beste arlo askotan ausartak izaten badakigu, interesatzen bazaigu edo konbenigarria iruditzen bazaigu, eta hontan bestein beste. Ausardi pixkat eta nik uste dut euskaldune baditugula zirrikituak topatzeko habilidadik. Bueno, eskerrik asko eta honekin bukatu da goizeko saioa. Arratsaldekoa 3:00 hasiko da, orduan mesedez puntual etorri eta hori da, besterik ez. All the boys swoon, they want more. Little do they know she's a certified whore.